Egun ondizuela pilotazaleok, Bergarako udal pilotalekutik edo bertan esango luketen bezala, Bergarako municipaletik. Aurkoan, A2 pilotaren binegako txapelketan nagusiari dagozkion partida bi ikusiko ditugu. Txapelketa nagusiaren 15 garren jardunaldia osatzeko balioko dutenak. Eta bikote garientzat 2 puntu banatuko dituztenak. Lehendabiziko partidan parte hartu behar duten 4 pilotariak berotzen ari dira, gorriz zariko dira Ainhoa Ruiz de Infante Otxandiarra eta hemendik oso aparteko ez den Leire Galeano Antzuolarra eta elastiko urdina soinean daramatela izango ditugu Ainhoaren eta Leireren kontra Naroa Etxekolonea, Nafarra, Zubietarra eta beste atzelari Nafar bat, hemendiburu Iruñerrikoa, Huerterra. Bigarren partidako pilotariak hemen dira, pilotarietako gehienak, Maili Barrokal eta Naroa Agirre izango ditugu bigarren horretan, Eneritz Arrietaren eta Maite Mujikaren aurka. Naroa Agirre oraintxe iritsi berri da eta Maili ere lehentxeago etorri da bertara eta Eneritz eta Maite ere hemen direnez, gaurko jaialdian parte hartu beharreko 8 pilotariak bertan dira eta hortaz bigarren partidaran jokatu beharko dutenak ere laster izango dira beroketa ariketei ekiteko moduan, baina horren aurretik esan bezala, Ruiz de Infante Galeano Etxekolonean mendiburu partida honek zer ematen digun ikusi beharra daukagu. Jera Iturriaga, egun odeizula, atzo buelta alditxa marra Tolosatik Lizarra eta Lizarratik etxera, gaur bidea laburragoa behintzat, bidea bakarrekoa, baina berriz ere pilotalekuetan. Jaialdi eder bat ikusteko asmoarekin etorri da, pentsatzen dut. Bai, alaxe da, ez, egun nahi, atzo egune bete-betekoa, goizen Tolosan izan ginelako eta esan duzun bezala atxalden Lizarran, eta gaur, mentxe Bergarako pilotaleku ederrontan, gogotxu ez, azkenen, lehen aldiz A2 pilotako txapelketako jaialdi bat Bergaran, eta nik uste, bi partidu politekin, eta ikuskizun ona ematen diuten gaur ere. Aspaldizko hemen izanagabean nintzen, baina pilotalekua bikaina dela ematen da, pilotalekuak bikainaren traza duela ematen du behintzat kanpotik begiratuta, eta pentsatzen dut, barruan galtza zuriak eta elastiko gorria edo urdina jantzita dutela jokatzeko ere, aparteko eragozpenik ez duela sortuko, kantxak berak. Ez, nik uste kantxan ezaugarriri begiratuta oso kantxa noblea dela esango nuke, ez? Lurre ona dauke gehiegi atera gabe, frontisetik nik uste modu honen ateratzen dela pilota, eta asteburu hontako pilotalekuk antzeko ezaugarri duen pilotalekuk izan die, eta nik uste pilotan aritzeko oso pilotaleku egokik. Eta Bergarako pilotaleku honek historia luzea du, hemen garai batean Enpresas Unidas izaten zenean egu herrietan baziren, 3 jaialdi normalean urtero finkatu xamar zeudenak eta emakumezkoen pilota bertaraino iristeak ere emango dizue pozazuei eta baita hemen inguruko pilota zalei ere. Eta are gehiago Maili gurekin izan da, Maili Barroko lehenengoa bertakoa izan da, aukera aukera politia herritarren aurren jokatzeko eta ilusioz ere etorri izan dela bertara, ez? Eta nik uste 2 partidu on ikusteko modun gaudela, atzore gozatu beharra hartu ginen Lizarran, eta ea gaurre partidu hona ikusi dezakeu. Atzo 8 iruritan baztanen aipatu zidan, bertakoa izan da Mailik kuadriako lagunak eta ditxkideak ekarri behar zituela frontoira, berak bigarren partidan jokatuko du, eta aura hasi bitarte beste 45 bituntzu ordu bete, handik gora behar bada tarte pixka bat izango da, eta izango dute, haren lagunek etortzeko denbora, gogoa baldin badute, hemen Aratu Usteetako zapatua larun bat izaten da festa horren barruan egunik indartsuena edo behintzat bertako gaztea gogotxuen irteten den eguna, eta behar bada gehienak aje pixka batekin egongo dira, baina etorriko aldira horiek ere. Bai, seguro ez, azkenen, denak inauteri bete-beten, giro eharren ibiliko diela, eta, normala, aje pixkoat izatea, baina, ari da frontoia berotzen, ari da girotzen, eta, osagai guztik gainen jarrita ikuskizuna handia ikusteko pres gaudela. Gazte garaiak behar du gozatzeko, eta haiek atzo gozatuko zuten, eta gaurrean lagunak gozatzeko motiboak ematen dizkien hemen, joko alai hori, berak ohikoa duen joko alai eta bizi hori kantxaratzeko modurik baldin baleuka behintzat. Bai, eta gaina puntu garrantzitsua dauka bi bikotek ere jokoan, ez? Azkenen, hortxe sailkapena pixkat errepasatuko du nahi baduzu hasteko, eta ikusiko duzu, hoxe ez, bete-beteko sailkapena daukeula eta gaur begien arten jokatuko den partidu hori eraki horra izan leikela.
Ni etorri eta berehala aipatu dizut, gaurkoan Maik eta Naroak irabaztiko balute bigarren partida hartan, goialde hartan berdinketa hirukoitza zatekeela, hiru bikoteren artean 6-4 punturekin jartzeko aukera baitute gaurkoa irabaziz gero Maik Barrokalek eta Naroa Agirrek, baina zeuk aipatu duzula, eman diezaiogun begirada azkar eta harin bat sailkapenaren egoerari, lehen postuan zuek zarete, Iturriaga eta Orbegoko 6-4 irabazita, eta atzoko garaipeneko aldeko eta kontrako puntuak batuta eta eragiketa matematikoak egin da 26 puntu positiboren aberasarekin, bigarren postuan dira 6-4 punturekin, eta haiek ere atzoko partida jokatuta 18 puntuko aberasa, puntu positibo dituzte bigarren postuan diren Goiuri Zabaletak eta Irati Zabalak, hirugarren postuan dira 6-3 partida 6-3 garaipenekin eta 11 puntuko aberasarekin gaurkoa jokatu gabe eta gaur 5-3 barka eta gaur 6-4 jartzeko aukera izango dutelarik Maik Barrokal eta Naroa Agirre gaurkoa kontuan hartu gabe 11 puntu positiboren aberasa dute beraiek. Laugarren postuan berriz Ainhoa Ruiz de Infante eta Leire Galeano, atzo bertan jokatuta datoz Nafarroan, Lizarran Ainhoa eta Leire, eta atzo 6-3 garrena lortu zuten, 6 puntuko aberas positiboa duten momentuz, gaurkoan 7-4 jartzeko aukera, 5. Andre Aldaregia eta Olatz Ruiz de Larramendi 5-3 eta 3 puntu negatiboren aberasarekin, -3ko aberasarekin. Azken aurreko postuan berriz 4-2 Arrieta eta Mujika, 13 puntuko aberasarekin. Eta azken putz 7. postuan 6 garaipenik gabe eta gaurkoan 7. jokatuko dutela kontuan hartuta, -71 punturen aberasarekin. Naroa Etxekolonea eta Ane Mendiburu Nafarrak ditugu. Ligaxaren erdia joan zaie Etxekoloneari eta Mendibururi, punturik ez dute pilatu, aberasea oso negatiboa dute eta gaurkoan haiek puntuak pilatzen hastea eta 22 tanto egitea. Premiazko hemendik aurrera gauzak oso zail dituzte eta bidea oso izango dute maldatsua, baina 22 egin ezean hemen ezin daiteke punturik pilatu eta haiek hori izan beharko dute buruan, naiz eta atzo danik ikusi genuen bikote legez bestelako sentsazio batzuk eman zituztela Tolosan Beotibarren. Bai, nik uste ja sailkapenari begiratu gabere aidiela, nik sentsazioak hartzea duela helburu. Atzo ikusi zen, nik bukaeran eberaiekin zituko aukera izan nuen, eta kontentu gelditu ziela indako partidukin, Naroak bereziki nik esango nuke partidu oso nahi jokatu zula, eta gero, ane eskutako arazo batzukin badabil, horrek bere ohiko mailen jokatzea eragozten dio momentu honetan, baina nik uste pixkanaka aidiela beraien maila hortara hurbiltzen eta gaur ze partidu ikusi dezakeun, ez? Eta zuri aipatu zitutenaren bidetik, nik egindako elkarrizketan ere hori aipatu zuten bikote gisa bestelako sentsazio eta gorputzaldi bat izan zutela, eta aurreko asteetan baino gorputz hobearekin joan zirela etxera, nahiz eta partidarik irabazterik ez zuten izan, eta horrek ere balio duen mendena azta irabaztea edo galtzea, noski irabazteak poz handiagoa dakarkiola pilotariari, eta emaitza polit batekin, itxuratu batekin irabazteak bestelako sentsazio bat ekarri ohi dio galtzen duenari, baina horrez gain kantxan bizitzen diren sentsazioek eta izaten den jarrerak ere badu garrantzia, eta ura hobetzen joan dira asterik aste, eta atzo hobetu zuten nabarmenki Anek eta Naroak, eta hemendik aurrera ere atzoko bertsio bera ematen jarraitzea izango dute xede Nafarbiek. Bai, batez ere nik uste hoxe, Anek esku hori mailen rekuperatzen du, oain bestelako lanak eukiko ditu, masaje lanak eta esku hori mailen rekuperatzeko helburukin, eta hori rekuperatzen duen, eta Naroan laguntzakin, gauz politek iteko gai izanen die, eta mendik aurreare maila ona emateko gai den bikotea den. Eta nik dakidala behintzat, Ane Mendiburu ez da izango, eskuan minberatua duen pilotari bakarra, atzo bertan Lizarran aritu zen Nagore Galeanok, Leire Galeanoren aizpak alegia, ere eskuan minberatua zuen, alere ez zuen bat ere partida txarra jokatu, irabazterik ez zuten izan Alejandra Perezek eta biek, baina eskuan minberatua izateko maila txukunetik gorako eman zuen, Antzular gazteak, Nagore Galeanok. Bai, gaur egun ere egia da, naiz eta esku pixkoat ikututa izan, ohituta gaudelare, besak aldatuta, zuloak irekita, jokatzeko modu neoten eta olako eragozpen handi gabe kantxaratzen, ez? Bestela, oso zaila izaten da pilotari bat euneko eunen ongi kantxaratzea, eta, beti izaten da hor zerbait ere egiten duna, helburua izaten dena da hori kantxan ez nabaritzea gehiegi, eta, behintzat zure maila
gutxinez eman alizatea, ez? Baina ala eta guztiz ere, eskua minberatu duzula jokatzea, ez tabatero gozoa izango zuentzat, pilotari ontzat. Ez, bueno, batzutan buruk ere lan egiten dulako, ez? Eskue zuk sartzen diozunen, buruke hor atzeaka, atzeako gestu bat egiten dizu, ez? Esan ez, bueno, kontuz, hor mitxiskoa baduzula, baina, bueno, ikuste ja esperientzia ere badula, badakiula egoera zaietan jokatzen, eta ea ba, horrekin jokatzeko gai dien gaur ere. Eta esperientziarik ez dutenak, gazteak hasiko dira bizkanaka hori hartzen, eta eskua minberatuta edo ukituxea dutela jokatzera ohitzen hasten, berandu baino lehen. Bai, alaxe da, nik uste, bueno, hori ere ikaskuntza badela, batez ere takoak jartze hori, ba, bueno, beti izaten da beste ikaskuntza bat, ez? Azkenen, ba, bueno, norberak takotan bere maniak, bere moduk izaten ditu jartzeko, eta asmatzek ikaragarrizko garrantzia dauke, ez? Takoakin asmatzea pilotari batentzat ba, bere biziko garrantzia dauken ezaugarri bada, eta pixkanaka gaztetatik ikastek ba, zer esanik ez. Eta batzuetan tako gehiegi edo gutxiegi jartzeak ere izan lezake garrantzia, behar bada eskua unatutxea duzula jokatzen ibili behar duzunean gehiago babesteko joera izan daitekelako, baina gehiago babesteak behar bada pilota kolpatzeko joera natural horri ez jarraitzea ekar lezake, eta horrek ere partidan bertan kalte eragin diezaioke pilotariari. Bai, batzuk, bueno, beti dau, ez, eskutatik gehiago sufritzen dunak, ba, igualtako gaixokin jokatzen do, beste batzuk harintxeo, bueno, eskun ezaugarrin arabera ere izaten da, baina minberatu duzunen eta normalen, bai, tako gehiago edo espadarrapo gehiago hartzen denen, ba, eskun sartzea pilota gehiago kosta da normalen, baina, bueno, batzuk ohituta daude gaixokin jokatzea hori oso erlatiboa izaten da egiz. Baina hori nola ez, ohikuntzaren edo eskuaren egoeraren edo eskuen egoeraren ondorio izaten da. Hori da, ez, eskue momentu ora aldatu daiteke eskun moduen, nola daukezan, nola sentitzen duzun, eta hortarako ba, daudetakoak jartzeko modu ezberdinek, eta bueno, ikuste horire pelotan berezie dela, ez diongo bi esku berdin, da ez diongo bi tako jartzeko modu berdin, eta bueno, ikuste pelotak bere berezitasunen horire badula. Eguerdiko 12 izateko 13 minutu falta dira, pixkanaka, badator jendea Bergarako municipalera, Bergarako udal pilotaleku honetara, jaialdiaren hasiera ez dugu orduan izango, pixka bat atzeratuko baita, baina hemen pilotariak berotan eta partidan ahalik eta ongi sar daitezen ez dago gaizki, ongi eta behar den legez berotuta hastea. Eta horren aurretik ere aipatu nahi dut, hemen izan da, kantxa osoan jokatu duten buruz-buruko partida bat, 2 neskagazte izan ditugu, hor zein-zeinik gaienduko eta 22 eta 20ko emaitza izan dugu, eta gauza oso politak utzi dituzte partida hartan. Bai, alaxe da ez, hemen, bueno, zerainen astelenero gurekin entrenatzen diren bi aurren partidu polite eskaini edo ikusteko aukera eduki du, eta nik uste hoxe ez, pozgarri hoxe dela, atzetik etorkizune bada hola, eta asko aidiela jokatzen, eta denbora gutxin ba hor ikusiko ditula ez, eta nik uste, bueno, gurire ilusio berezi egiten diu ba, beraiek entrenatzea, aukera ematea olako partidu jokatzeko, eta bueno, gaur hementzien, pozik gainean nik uste partidu eharra eskaini diulako, eta guain zer eta aukera ez, bueno, berentzat erreferente dien pilotarioekin ba, horra agertzeko. Atzo pilotarietako batzuk joan egin ziren, partida bukatu eta berehala izango zutelako beste konpromisoren bat, beste pilotalekuren batean, baina normalean hemen neskatiko gazteak jaialdia ikusten geratzen dira, eta horrek ere ilusio berezia, zirrara berezia piztuko die haiei, hemen egoteak eta kantxan jokatzeak badakarrelako berezko berezitasun bat, baina baita zuk erreferente dituzun horiek zuriz jantzita eta kamiseta gorriarekin edo urdinarekin lehiatzen ikusteak ere. Bai, dudik gabe ez, azkenen, bueno, guain partidu ondoren ez, eta autografoak eskatzea etortzen di horrek esan nahi du, ba, bueno, referente bezala gaituela, eta guretzat hori oso polite da ez, beraiek ba, ilusio hori baduelako, pilotan segi, pilotan ikasi, eta egunen baten, ba, bueno, gaur gu hemen gauden bezala, ba, beraiek ere ote ba, lehen mailako partiduok jokatzen ez, eta nik uste, ba, hoxe dela beraien ilusioa, asmoa, eta hortan dabiltzela ez, buru belarri. Eta noski, nekatu ezean eta orain bezain grinatxu jarraitzekotan, hemendik urte batzuetara, haiek izango ditugu promozio mailan, eta horrez bada, lehenengo mailan hemendik denbora tarte laburrera, beharko dituzte urte batzuk, baina une hori haientzat ere iritsiko da, eta hori ere, bueno, orain egin dutena, orain egiten ari direna
etorkizunean gogorazteak ere piztuko die zirrara eta piztuko die alegrantzia, poza. Bai, alaxe da, ez? Orain hemen, argazkitean hor aurrekalden ikusten ditun bezala, seguro gero alderantziz gertatzen dela, bereek izango diela atzen epaian ondon dauden pilotarik, eta aurren beste batzuk euko dituela, ez? Eta emakumeen pilotak atzetik, oain pilota eskolatan pilotari asko behar ditu gero etorkizune bermatzeko, eta, ikusi ditun bineska hauek, hoixen eredu dira, ez? Hortxe jarri dira bai bineskatiko gazteak argazkirako lehendabiziko partidan ari behar duten lau pilotariekin eta epailearekin batera, eta gero azkar asko joan dira lehen hilarara, bertako bilar leku hartu eta leku hartuta hemendik aurrera txaloak jo eta partidek dakarki dutena gozatzea bestela nik ez dute izango, hori ere lanpozgarria izango da. Eta ziur naiz, gustura jarraituko dituztela gaurko bi partidak. Ea pilotariek ere maila eskaintzen diguten, Etxe Koloniak aterako du gaurko jaialdiko lehendabiziko sakea, urdinez hariko dira. Mendiburu eta biak, Gorriz aurkari, Ainhoa Ruiz da Infante, eta Leire Galeano, epaile lanetan, Gipuzkoako Pilota Federazioko Ricardo Amilategi, Eibartarra izango da, hemendik hartzukoa. Eta zer eskaintzen digun gaurko jaialdiak, sake bueltan ez du pilota hori eskuan behartzen moduan sartu Naroa Etxe Koloneak eta Usaz jotako pilotaka da horri esker. Tantoa urdina aldera bat eta huts Etxe Kolonea eta Mendiburu aurretik. Bai, nik uste sake ona izan dela, asko harrematu duen sakea, Leire ozta txapagainen jarri duna eta Naroak bai hor erdi hutsekin lortu du tantoa, baina esaten duen bezala berdin balio du eta markagaiun aurretik. Bat eta huts beraz markagaiuan Binafarrak, puntu premian diren Binafarrak, eta badator Galeanok Etxe Koloneari pilota bueltatuta Zubietarra sake ateratzera, erdiko aterazio Galeanok arazorik gabe jaso ezkerrez sartu da baita Mendiburu ere, eta gero ezkerra denez ezker paretara gerturatu eta lanak jarri Mendibururi. Galeanok luze Antzu Olarrak Etxe Koloneak kantxer dira zabaldu, Ainhoak bizti moztu, txosta joarazi dio, baina arazorik gabe jaso du Naroak luze zabalera Ainhoak, baina Naroak defentsa una erakutsita jaso. Oraingoan atzera Bizkaitarrak, Otxandiarrak Hanek jaso, eta Ainhoak Leireri utzi dio pilota, noblea zuen eta iruterdi ingurura. Hanek gainean jarri du berriro, erdi aldera bizi, eta bere tokitik ateraraztera Ainhoak Naroa, oraingoan zabaldu egin du pilota, eta ezkerzer bikaina Ainhoa Ruiz da Infanterena, abiatu da, baina eramaterik ez du izan Naroa Etxe Koloneak, bana oso tanto polita, Ainhoak amaitu duen hausi. Bai, nik uste partiduz partidu hori xei dela erakusten Ainhoa, ez? Ideiak oso argi ateratzen ditu kantxara, eta, atzore hola xebili zen, ez? Harrapatu ala bukatzen, gainera, izan daitezke temporada batzukoan on saiatzen zen, ez? Jokaldi bakoitze bukatzen eta, zuzun hainbeste asmatzen, baina azken aldin dauken ratxa esango genuke oso ona da, begiei hartzen duen tokira botatzen du pilota, eta oso arriskutsu da momentu honetan. Eta bolada ez ezti, konfidantza ere, bai? Konfidantzaz gainezka baita, hil azken bolada honetan Ainhoa. Bai, hori da, ez? Konfidantzakin batera etortzen den ratxa izaten da normalen, baina azken aldin oso ongi da bukatzen, eta zaila da, ez? Horrei aurreitea, saketik hasita mina hundi egiten du, eta bigarren pilotaka da hortan esanik ez. Eta tanto egitearekin batera, zuzenean joan dira Ricardo Amilategi epailearen saskira pilota aldatzera eta beste material bat kantxaratzera, eta gorriek ateratako pilota berri honekin ari da tanto hau jokatzen, momentu atzelarien artean zen pilota, atzetik zabaldatetik aurre aldera bideratu du jokoa, eta bidali du pilota. Hanek, gero zabalera Ainhoak, Naroak jaso eta txokoan geratu zaio nabagunea, dejada eginda aprobetxatu du Ruiz da Infantek, 2 eta 1, momentuz horrien bitantoak. Ainhoak dotorezia handiarekin amaitutako 2 jokaldi izan dira. Hori da, lehen aipatzen ginuna, ez? Dejadakin batez ere konfiantza hundikin dabil, ikaragarri ongi botatzen nahi da dejada hori, eta mina hundi egiten du gaina oso dejada azkarra da, ez? Denboraik ez du ematen defenditzeko ere, bertan egonagatik ere oso zaie dena altxatzea, eta zirte dozarta den hontan, gaina dena ateatzen zaio, eta nik uste horrei aurre itea atzore ikusi zen oso zaie dela, ez? Maite eta Eneriz gogotik saiatu arren,
eta gaina beraiek ere partidu bikaina inagatik, ba, bueno, hoxe, leire hon batekin atzen eta Ainhoa hola bukatzen nahi den bitarten, ba, tekla bilatzea horrei aurreiteko, ba, eza bate erresa. Oraingoan bi pareta egin du, ezker paretak eta frontisak bat egiten duten koxka edo gune hartan jota, ez dut uste, ari nahi bezala zabalera du zaionik bi pareta, baina azkenean efektu hartu du, eta Naroak eramaterik ez, 3-1 markagailuan, agintemaki hartuta gorrietan, Ainhoa Ruiz da Infante, eta beste tanto bat jokoan, orotara partida honetan, 5. dena. Atzera etorri behar, korrika Etxekoloneak, baina zabaldu ezkerparetatik, arruntza jazen hori iregizea, baina jokaldia egiten saiatu da, eta gero zabalaldetik pilota bildu egindu Ruiz da Infantek, eta gainera etorri zaio mendibururi, kontrapausuan harrapatu du, eta eramateko modurik ez, mendiburu uartearrak, 4-1, gorriak aurretik, eta nagusi jokoan. Bai, aginte, zuk zantzun bezala aginte makila hartuta momentu honetan, eta saketik bat eze, klaro, mine egiten do, bigarren pilotaka da nahiko aurren gelditzen zaio, eta gero, ba, bueno, bukatzeko dauken nabilezik momentu honetan, ba, zaie da horrei erantzutea. Sake gaiztoa, 5-4 denera, 5-erditik makurtuta han hemendiburuk eraman, Galeanok kantxa erdira ezkerrez, baina indar bizian atera zaio pilota hori eskutik Leireri, oraingoan txokoan barrena luze jarri du pilota Ainhoa Ruiz da Infantek, eta mendiburuk eramaterik ez, 5-1 markagailuan, Ainhoak bukatutako beste tanto bat, 5-5, bolada bikainean dabil. Bai, nik uste guaingoan anek eraman bakarrik ez, ezker horrekin, goiko posturekin zabaltzea zule helburu, hor, bueno, pixkoa zabala bilatu eta Ainhoa desoroso sentitzeko, baina pilota eskun ez du sartu eta bera erori zaio, ez. Eta atxeden sete betortzea erabaki dute Naroak eta anek, epaileak kronometroa martxan jarri du, eta minutua pasata ea zertan diren gauzak eta zertan diren partida honetan dihar duten 4 pilotariak hurbildu zaie Ruiz da Infanteri eta Galeano hori botileroa, Jose Mari Galeano, Leireren aita, eta horrari zaio Jose Mari Ruiz da Infante Galeano bikoteari egin beharrekoen xetasunak ematen, pilota eman die epaileak Etxekoloneari eta mendibururi jorlasten, jostatzen jarrai dezaten. Etorri dira berriz ere, epailearen aginduari men eginda. Gorriak kantxara, eta une batetik bestera izango dugu berriz ere, beste kintze bat, beste tanto bat jokoan. Atera du sakea, Ainhoa Ruiz da Infantek luze jarri du, 5-6, ez da aurrekoa baino askoz ere hobea. Zabalera erantzun du mendiburuk, Leireri eskuinez sartzen usteko, baina azkenean ezkerrez jo du, eta eskumaldetik ezker paretara zer nolako pilotaka da jo duen. Leire Galeanok biziki arrimatu du pilota gainera ezker pareta hartara, eta mendiburuk eramaterik ez, 6-1. Bai, Leirek sendotasun erakustez gain pilota osongi arrimatzen do, gaina ezkerrakin ematen dionen, ba, efekto berezi batekin esartzen da hor ezker paretara, eta ez die bate pilota errexak eramateko, eta atzore erakutsizunez, partidu bikaine intzun aukerazun bakoitzen ederki bazte hartuz, eta gainera hor aurrera joaten denen oso arriskutsu da, dejada oso ongi botatzen dulako, ez? Eta ezkerra denezkero, zuei lanak zail jartzen dizkizue, izan ere gehienak eskumatia zarete, ados pilotan bera da, eskumatia ez den bakarra, eta hartara ezkerra den pilotari bakarra, eta zue beti saiatzen zarete, ezkerpareta bilatzen aurkariari pilota gaizto jartzeko, baina Leirerekin ez du estrategia horrek balio. Hoxe da, ez, esan duzun bezala, bueno, ohituta gaude atzore komentatzen ginunez, gure jokoangatik ezker pareta gehiago bilatzen, eta kasu honetan Leiren kontra nahiko balioik gabe gelditzen da, ez? Guk jotako pilotaka da bakoitze, bueno, ezkerra izan da goain bestelaxe, ez? Beste momentu baten ia tanto izango zen, eta goaingoan oso ongi eramandulako, ez? Pilota mozten saiatu da Etxekolonea, baina txapara joan zaio, 7-1 markagailuan, eta Leireren inguruan esan dezakegun beste zerbait, bere defentsa ona eta bere galtzeko joera oso txikia, atzo pilota bakarra galdu zuen, gaur 8 lehitzan jokatzerik ere ez zuen izan, kantxara ezpaitzen jarri, eta gainera ez detasun apur horrekin lana beti izaten da
nekezagoa, baina normalean oso pilota gutxi galtzen duen pilotaria da. Atzo bakarra galdu zuen Lizarran partida ikusita apuntatu niona bakarra izan baldin bazuen behintzat, eta gaurkoan ere nik uste oso pilota gutxi galduko duela, ondo baldin bada behintzat. Bai, hoi da, ez, gaztetasun horrekin pilota bakar bat galtzea, ba, bueno, horrek bere alde asko esan nahi du, ez? Esan nahi dut, bueno, gaztetasune, sendotasune, normalen ez die uztartuta joaten, Leiren kasun bai, eta hortaz gaina ba, bukature bai, ez? Orduan ikuste garantia handiko atzelari dela momentu hontan, eta gaungi jokatzen nahi dena gainean. Aurrealdean jokoan hasten Ruiz de Infante, aurrena kantxa erdira botatako pilotakadarekin aurkariak nahastu, eta gero txokoan geratu zaion abagunea ederki profitatu du Ruiz de Infantek. Tejada hortxe txokoan eginda 8 eta bat markagailuan, aitaren batean ari zaizki aurreratzen Ainoa eta Leire, Naroari eta Aneri. Partida hasi besterik ez da egin, ez dira 10 minutu neurketa martxan jarri denetik, eta jada 10. tantoa dago jokoan. Oso azkardoa partida, gorriak izaten ari direlako nagusi, beste ez zeren gainetik. Bai, azkenen kosta egiten zaio Urdinei Ainoari hor pilotak entzea, nahiko hurbil hartzen nahi da pilota, eta bueno, oso ongi bukatzen Ainoa momentu honetan, ez? Naroa saiatzen nahi da Aneri laguntzen, baina oso atzetik hartu behar izaten du pilota, eta erabat defentsa lanen da bie, ez? Guain, bueno, defentsa lan honri osker, ba, bueno, tantoare lortu do, nik uste Naroak nahi dula, ez? Badakianek eskuri nahi baino ikutua daukela, eta bere gain hartzen nahi da partidun pisue, eta bueno, guain behintza defentsa lan hon batek sari eman dio. Ainoak badakigu zer nolako jokoa plazaratzen duen, oso oldarkorra da, eta aurrean aukera duen guztietan sartzen da. Pilota ona ala txarra izan, eta kasu honetan kantxaren erdira bizi bideratu nahi izan du pilota, baina txapara joan zaio bete-betean, arriskatzeak eta horren beste sartzeak horixe dauka, batzuetan txaparekin edo txapapearekin topatzea, eta hartara tantoa aurkariei ematea. Bai, alaxe da ez, pilota oso txapatiko oso gertu erabiltzen du jokaldi egiten duen bakoitzen, eta bueno, normala da hain beste ajustatzen duzunen tarteka txapa bat, edo txapa azpira ere tarteka bat emapotatzen. Eta Urdinak egindako bigarrenarekin zuzenean hartu dute, kantxatik epailearen hotzararako bidea, eta aldatu dute pilota Naroak eta Anek, eta aurrena partidari hasiera eman dion pilota honekin tanto boladatxo bat egiteko modurik izaten duten Zubietarrak eta Uartearrak, 2 eta 8 markagailuan, aspalditxoko partez Urdinak berreskuratu dutelako sakea, baina oso bolada eta oso etekin txikia aterako diote sakeari Nafar biek. Atzera bideratu du pilota Ainoa Ruiz Infantek, eta 5 eta 4 terdi ingurutik jasotzerik ez du izanan hemendiburuk, 9 eta 2 Ainoak egindako beste tanto bat, eta berriz ere gorriek aurrez egin duten gauza berbera, materiala aldatzea, alegia. Bai, pilota bizitxegoan ikuste Ainoan da Leiren eskutik, batez ere saketik mineikia gustatzen zaiolako Ainoari, hain sakatzaile ona izan da, ez? Eta bueno, oain behi da, gutxitan gertatzen zaio, baina bueno, nahiko motz sakatu nahi izan duen hortan, falta Ainoan eskutik. 3 eta 9, hemen 3. kuadroan dago sake laburrenen muga, hortik aurrera behar dute sakek balekoak izan daitezen, eta 7tik atzera ezin dute pasa, ez dut uste, inor izango denik 7ko arrastoa gainitzeko moduan, baina 3ko arrastoa ez gainitzeko moduan. Bada, pilotariren bat, oraintxe Ainoari pasaztaioan gauza berbera, ez dut ikusi sakean botea bera narrastu ote zaion, edo bestela indar handiegia eman ez izanaren ondorio izan den. 3 eta 9 markagailuan, pilotaka da bakar bat bera ere jogabe, tantoa lortu dute Urdinek, eta tantoa lortzearekin batera aldatu dute pilota, hau ere muga-mugako sakea, baina 3ko arrastoa pasaduena aurrealdean, Ainoa eta Naroa zein-zeinik gainenduko, Etxekoloneak zabaldu, Ruiz de Infantek bildu, eta Gaizto Jarri kantxer dira zabaldu, Etxekoloneak berriz ere, eta gero txokoan barrena jarri du luze xamar, hartara abiatu da, pilota hartara abiatu da Naroa Etxekolonea, baina biltzerik ez, eta 10. egitearekin batera, lehengo pilota aterako dute, lehengo ez, hau
berria da. Gorriek orain arte ibili eta plazaratu gabea, eta ea zer nolakotasunak izaten dituen pilota honek. Bai, saketik beti mine egiten saiatzen den hortan bizigoa izango dela pentsatzet. Pilota bizi-bizi erabiltzen doinoak ez bakarrik dejadatako, ez? Pilotari ematen dion bakoitzen bizitasunekin ateratzen da, oso esku biziko pilotari da, eta batzutan konturatzeako atzerak ateratzen zaio, eta horrek min egiten da horrek aldetik. Labur geratu zaio sakea Mendibururi, baina jaso, Galeanok atzera, berriz ere bostaren ingurutik beharrean segi behar. Mendiburuk airez sartu da pilota txar bat kentzearen Naroa Aneri, horre oso urruntzen pilotatik, ia biko alarran zituen oinak, hortxe ikusten ari zarete kantuaren errepika, bitik atzera zituen oinak, bi eta laurdenean finkatuak, eta handik gantxoz egokiro sartzea, ez da erraza izaten, eta txapaztira joan zaio zuzenean, 11-3 markagailua. Bai, baina berak ere badaki ez, pixkat arriesgatu behar dula, berare saiatu behar dula tantori bukatzen, azkenen nagusitasunen momentu enten kolore gorrikoa delako, eta hortik ateratzeko pixkoa saiatu behar dula berak ere bere joko egin, eta naiz eta jokaldi zaila izan, ongi sartuta zeon, eta zoritxarrez txapazpira joan zaio. Hau ere labur geratu zaio Aneri, hori ez da barruan izango, frontisean, balekoa izanagatik ere, 12-3, gehiegi txoloratu du pilotaka da hori Mendiburuk, eta noski atzoko partidaren azken zatian ikusi genuen ezkerrez gehiago sartu zela, eta hori gaur aipatu dugun arrazoiarengatik oso da ulergarria, eskuina minberatua baldin badu, eskuina ukitutxea baldin badu, normala ere bada, ezkerrez gehiago sartzea, zuk naturala ez duzun eskuarekin gehiago pilota jo behar izatea. Ba, ikusten da ez, ezkerrez gehiotan jartzen dela, baina egia da ezkerrez konfiantza handia daukela, ez, posture oso naturala dauke, bai goiko posturen bai azpitik jotzen dunen, eta berari ere ez zaio hain komodo egiten ez, ezkerre esku hori sartzea, ongi manejatzen duen esku bat delako, baina dudik gabe nahiago kulukela eskuin esku hori ongi izan, eta batez ere, behintzat eskuinekin atzeratzeko aukera gehiago izan, gero Naroari aukera bat sortu alizateko. Bigarren aldiz etorri dira H-den setera Etxekolonea eta Mendiburu, aurrekoan bezala minutua bete aitzin, etorri dira aurrera neska nafarbiak eta epaileak jokoan jarraitzeko unea dela esan orduko. Jaiki dira ulkitik eta jarri dira jokorako berriz Ruiz de Infante eta Galeano, oiu txikia Ainoak Leireri benga esanez, eta badator sakera. Ados pilotaren kuadroko bizkaitar bakarra, Ainoa Ruiz de Infante, seiterritik pilota zaila jaso du Mendiburuk, Ainoak zabaldu segidan, Etxekoloneak bildu, dejada oso polita Leire Galeanok, jaso alere, Etxekoloneak bizi moztu, Ainoak jaso hori, Naroak ere, biparetara iritsi eginda, Leirek zabalera, kantxa erditik zabalera egin behar, antxintxika korrika, Mendiburuk luze jarri du txokoan barrena, baina ez, Ainoak nahi bezala, eta gero txokoaren inguru horretan geratu den tarte libre hori, pilota luzesko ezkerrez jarrita aprobetxatu du Etxekoloneak, 4 eta 12 markagailuan, eta orain zalantza egiten ari dira, gorrien bigarren horrekin jarraitu edo beste material bat atera, antza denez, pilota berberarekin segitzea erabaki dute, Naroak eta Anek, Naroak bertara bidali behar zuen pilota tantoa egingo bat zuen, eta ederki bideratu du txokoan, ederki bilatu du eta ederki bukatu du tantoa txokoan izan den tarte libre hartara pilota bidalita. Bai, meritu handiko tantoa Naroan eskutik ez, defentsan lan itzela inberri izan do tantoa bere aukera gero baliatu alizateko, eta nik uste meritu handiko tantoa lortu dola Naroak, eta baldintza hotan eta ikusita nekre dominatzeko zailtasunek dauzkelan ikuste Naroai dela saiatzen eta ezin zaiola gehiago eskatu ez. Buru belarri dabil, pilotaka da bakoitze saiatzen den Aneri laguntzen, eta defentsan ere bikain ez, eta ikuste gaur ere sentsazioan momentuz beretzat onak diela ez. Partida honetan agaso ez da hainbeste sartzen ari, gorriak ere ez zaizkiolako hainbeste aukera uzten ari, bereziki Ainoa delako gaurkoan hemen musika jarri eta aurkariak dantzarazten ari dena, baina aukera duenetan ikusten dugu sartzeari ez diola beldurrik.
Etxekoloneak ez dela kikiltzen eta gainera hanek aipatu dugun moduan eskuin esku hori minberatu da baldin badu, gehiagotan sartu beharko duela jakinaren gainean izango da, Naroa. Bai, baina baldintza txarrak dira, ez azkenen beti defentsan nahi behar hori aukera gutxizuk erasora pasatzeko eta hola zabiltzenen bazaia izaten da, ez? Beti partidun baten defentsan tokatzen bazaizu aritzea, defentsatik erasora bilatzeko une horiek gutxitan topatzen die eta zaila da guain bezala, ez? Azkenen oso behartuta ditzalako pilotan eta ia hori, ez? Harrapatu ala bukatu behar dozolako, baina bukatzeko aukerarik ez daukezulako. Atzera ia pasatako pilota zuen hau, Naroak egirez saiatu da zelan edo alan tantoa lortzen, baina modurik ez tantoari jarraipena ematen, baina modurik ez pilota horrek berriz frontis beltzerako bidea hartzeko eta bat zenbakidun atera du Ainhoa Ruiz de Infantek, gorriek atera duten lehendabizikoa eta aurrez usatua dena, alegia. 13 eta 4 markagailuan atera du beste sake bat Ainhoa Ruiz de Infantek, 6 eta 4 denetik jaso behar. Postura behartuan sartuta Mendiburuk, luze gero atzera Galeanok, Mendiburuk ere bai, eta ezkerrez Galeanok, goi baino laburxiago geratuta. Atzean jarri, 4 eta 4 den ingurutik Mendiburuk bueltatu, Zabalera, indartxu, Ruiz de Infantek, Etxekoloneak bildu, Ainhoak ireki, luze jarri du Zabalaldean Etxekoloneak, bolea zerantzun dio pilotari Ainhoak, Zabalera gero anek, txokora moztu Ainhoak, Naroak jaso, berriz ere txokora luzeago oraingo honetan Ainhoak, hanek jaso, txokoan barrena luze, ezkerrez Galeanok, eraman, hanen Mendiburuk airez Zabalera, aurkariak berriz ere, ohi bezala, dantzaraztera, Ainhoa luze, erdi aldera Galeanok, Etxekoloneak eraman, bien tartera bildu du. Asko zabaleratu den eta ezkerpaetatik asko atera den pilota hori Ainhoak, gero erdi aldera indarrik txertatu gabe Galeanok, Zabalera oraingoan, Ormabikoa, ez hark nahi bezalakoa Naroak, eta gero Ormabikoari jokaldi berberarekin erantzun dio Ainhoa Ruiz de Infantek, erdi aldetik etzen bat ere erraza jokaldi hori, baina ezkerrean zen Naroa eta hane oso urrun, eta ez batak ez besteak jasotzeko eta pilotara iristeko aukerarik ez, beraz, tanto oso polita Ainhoak utzi digun hauxe, eta jada badituzte 14 Bizkaitarrak eta Antzuolarrak. Bai, ongi manejatzen jokaldi ere bipar eta botatzea, nik uste, Naroan alegin ona izan dela, baina gero, kontraerasoan beste batekin bikain asmatu dula. 14 eta 4 markagailuan, 5 eta erdi ingurutik jaso behar sakea. Mendiburuk, txokoan Ainhoak, hanek korrika egin eta jaso, atzera berriz ere Ruiz de Infante Bizkaitarrak, punpagoran ekarri. Mendiburuk eta gero Galeanok, Zafraldia Zabalaldera. Kontrakantxatik bildu behar. Mendiburuk eskumaz, ezkerrez Galeanok luze. 3 eta 3 laurdenetik luze jarri du. Toki ingurura, toki bertxura, inguru bertxura. Etxekoloneak ezkerrez zabaldu. Mendiburuk eta hor nik uste eskua mimeratuta izatearen kausa zuzenean tantoa bukatu beharra ikusi duela horranek, eta kantxa erdian pilotak pixka bat geratzeko joera agertu du, eta Ainhoak eramaterik ez, 5 eta 14 markagailuan beste tanto bat urdinek eta pilota berarekin jarraitza erabaki dute, gorrien bat zenbakidunarekin. Bai, aurreko tanto baten saiatu da ez, ezkerrez hor irekitzen, kasu hortan ez zaiotera, eta goengoan txapagain gaineko eder batekin lortu du bere helburua, eta nik uste haidiela saiatzen, pixkanaka tanto batzukre pilatzen hasi diela, eta ea takada luzego iteko gai dien. Pauso laburrean etorri da sake ateratzera Naroa, ez du berak nahi bezala jo, baina justu izan bada ere, gainditu du pilotakada horrek hirugarren kuadroaren arrastoa. Ainhoak moztu, Naroak zabaleratu eta baita segidan gero Ainhoak berak ere, baina gehiegitxo doitasuna falta izan du hor. Ez dakit horreztuen oso ongillo eskuarekin, eta nik uste horre behar bada esku hor jogazego joko zuela, eta horrek desbideratu duela zeharo Ainhoaren kolpaketa, gaizki jo duenez, akatsa Bizkaitarran ez eta 6. Etxekolonea Mendiburu bikotea entzat.
Bai, hankak nik uste kejatzen zela hankak ez ditula ongi jarri, ez? Eta hor berak zabalea bota nahizun hortan hankak ongi jarrita ez izatekin, ez dula behar bezala eskun sartu pilota. Sakea 5 eta 4 denera Etxe Koloneak ezkerrez arazorik gabe bueltatu. Frontis beltzera. Galeanok lauterdian gaizto jarri dio Leire Kaneri, baina Nafarrak eraman. Zabalera luze. Ainoak eta kontrakantxaraino korrika eta presaka oso azkar etorri behar izan duanek jasotzeko ez dira horiek. Pilotarik gozoenak eta egokienak ez du bueltatzerik izan, 15 eta 6 markagailuan, eta hor hemen kamerak eta tripodeak tartean direla, ez da beharleku gozoa kontrakantxa inguru hori. Bai, nik uste asko zabalaratu dela pilotari, ez? Joan da ane, eramateko ere aukera txomate ikusten zitzaio, baina bueno, gutxi falta izan zaion arren, azkenen txapazpira joan zaio. 15 eta 6 beste tanto bat jokoan. Armoztu eta txosta joarazi Ainoak, zabalera deja da Leirek, iritsi egin da Naroa eta lehendabiziko puntan jaso du. Txokoan utzi du Ainoak, anek zabaleratu, Galeanok eskumaz jo. Eta ezkerrera bildu, txokoan Etxe Koloneak eta iristerik ez Ainoak. 2 pilotakada baino ez ditu jo eskumaz orain arte Galeanok, eta jo duen honetan ere aurkariari pilota gaizto jartzera, gutxitan sartzen da eskumaz, baina sartzen den horietan zuzen eta benetan ongi. Bai, hoxe da, ez, esan du ezkerra dela eta ezkerrakin sendotasuna hundira ikusten dula, baina eskuinekin bai, ez, egia da, golpe naturalik ez daukela esku horrekin, baina utxe egin ez doiten, ez, esaten zu, eskuinea botako diot eta ea hor tantoa sartzen dioten, baina normalen pilota guztik eramaten ditu eta horrek ere asko balio do, ez. Duela aste batzuk, Etxebarrin komentatu zidan Jose Mari Galeano Leiren aitak azken bolada honetan eskumarekin ere hartzen ari dela, konfidantza eta hori premiazkoa da jokatzen ibiltzeko, eta ikusten da esku gozoa dela, ezker gozoa dela, baina eskumaz ere sartu behar duenean, ez diola beldurrik, eskuinez kolpeak iratzeari. Ez, alaxe da, ez, hori ere entrementutako lana da, ezkerrakin badakiu denak zer nolako maila ematen duen, da eskubikin, gehiago kostatu arren, gero eta segurtasun gehiago hartu, zabaleretik txokora ere ederki baztertzen du pilota, eta ikusten da alditik aldira ere, eskuinekin hauekin moldatzen dela. Aitzin tantoan txokoan pilota jarri eta Ñakoaren bidez, Dejadaren bidez, tantoa bukatzen saiatu da Ainoa, baina txapazpira joan zaio, 8 eta 15, eta atera du sakea. Naroa Etxe Koloneak beste tanto bat martxan da beraz. Luze, Etxe Koloneak txokoan barrena 3 erditik Galeanok ezkerrez, erdialdera bideratu du jokoa. Ezkerrea bildu eta txosta joarazi gabe asko zabaleratu da, asko erdiratu da pilota hori, eta gero Galeanoren arrapostua ezkerparetara gerturatu zaio eta gaizto jarri zaio Etxe Koloneari, eta Zubietako pilotariak ezin eraman 16 garrena gorrientzat, 16 eta 8 eta pixkanaka badoaz, 22 garraneraino Ainoa eta Leire. Bai, nik uste, momentu txarreko utxegitea izan dela, justo pixkat partidu sartzen aizila ematen zulako, ez? Tanto batzuk segidan ina zeuzken, sentsazio honekin, eta pena, takada hori moztuko bidea etorri delako, ez, utxegite horrekin. Eskumaz 3 garrenez gaurko partidan Leire Galeano, gainera gaizto jarri, aurrekoan egin duen gisa berberean, Ainoak moztu, baina asko erdiratu da pilota hori, berriz ere eskumaz zabalera, eta urrundik jaso behar izatera behartuta aurkariak, ezkerrez orain, txokotik luze Leirek, anek jaso, berriz ere ezkerrez jo eta luze jarri, boleaz moztu du pilota horren egaldia Naroak, eta horrekin batera tantoa bukatzen ere alegindu da pilotaka da horren bitartez. Zabalera berriro, abiatuko da Ainoa, eta abiatu ezezik jaso ere egindu, zabalera berriz ere Naroak, eta gero gainera bidali dio pilota Ainoak Naroari, eta pilota oso hurbil zuen, begien bistatik galdu du, eta berriz ere burua ezkerrezarantz giratu duenerako, pilota jasotzerik ez, Naroa. Bai, tanto nahi ikusi du ez, Naroa saiatu da, oso ongi mugitu du pilota, bat ez zabalen luze, zabalen motz aldatuta, eta gero horre Ainoa kontraerasoan badejada bikainekin bukatu du ez. 17 eta 8,
Jarri du beste tanto bat martxan Ainhoa Ruiz de Infantek, boste terditik jaso. Han Mendiburuk zer nahi egiteko pilotak, eratu zaior. Ainhoari eta ez du barkatu. Sake restoan izan duen aukera Politori eta botearen ostean oso ezkertzea ederra sartu du, tanto partidaren hasieran egin duen moduan. Bai, nik uste kasu honetan ezkerrakin asko jokatzen nahi dela eta bueno, naiz eta ezkerrona izan eta zabaltzen eta nasten saiatu ez dela berdine, ez? Eskuinekin ikendoanen bine, osongi baztertzen do pilota, luzere jartzen badaki eta azkenen oso zaila da Ainhoa eta Leire bezalako bikote batei horratzen ezkerrakin bakarrik hasi jokatuta aurreitea, ez? Gaur bueno, bikote hortan hoxe faltako litzeken ikusten Aroa berea ongiten nahi dela, gehiago ezin zaiola eskatu, defentsan, erasoan saiakera bikainek egiten nahi dela, baina atzalde hortan laguntza gehiago beharko lukela, aukera gehiago eukitzeko Aroak errematerako. Hauxe izan dute 3. aldia, Urdinek atxeden seterako bidea hartu dutena eta aurrekoetan pasaden gauza bera pasada, minutua kumplitu aurretik zutitu eta jokorako jarri direla eta minutua bete arte itxaron dute hauen aurkariek. Eroso gabiltzanean denbora ere azkar pasatzen da eta ez duzu zutitzeko premiarik ikusten eta ala bihar dute. Eroso eta orain artean behintzat gozo. Ainhoak eta Leirek ezker paretara gerturatu du pilota hori Galeanok eta Mendiburuk jasotzerik ez emeretzi eta 8 markagailuan. Bai, alaxe da ez, guain ongi baztertutako pilota izan da berriz eta guain ezin izan du eraman eta saketik atzore erakusten do ez, aldiretik aldira erakusten do sake horrekin ikendun minori eta atzelari lana ez da bakarrikoa eramatea, baizik eta kentzea, badakielako bigarren pilotak da hortan mina hundi egiten dula eta hor lanak asko zailtzen die. Lautar dira sakea, Ainhoa Ruiz de Infantek. Galeanok luze jarri du. Txokoan barrena, baina nik uste eskuan ez zaiola pilota hori behar bezala sartu eta Naroaren pilotakadaren ostean erdialdetik zabalera oso dezada polita egin du Ainhoa Ruiz de Infantek, 20 eta 8 beste tanto politat Ainhoaren saierako. Bai, azken aldin, konfiantza horrekin dabil eta gero markagaiukure laguntzen do, ez? Ez berdine, atzetik zoazenen eta jokaldik iten hasi behartzanen, hor zailtasunek haundiguak izaten dira, aurretik zoazenen konfiantza askoz gehiokin jokatzen duzulako, eta momentu honetan konfiantzaz beteta eta jokaldi oro oso ongi bukatuz. 20 eta 8 markagailuan azken bitantoen faltan dira. Ainhoa eta Leire sake gaiztoa erantzun du. Hanek eta gero txokoan utzitako pilotara ere iritsi da. Naroa azken nuen uste, jaso behar zuenik, txokoan Leire Galeanok, gaizto jarri baina jaso. Naroak ormabikoa, Ainhoak bertan da, Naroa ordea, bildu, baina gero ezkerrez pilota atzera bidali. Leire Galeanok, berriz ere, laukotean gazteena denak, atzean jarri. Atze aldera etorri behar, Ainhoak pilota bien tartera bildu eta gaizto jartzeko, bien tartera bildu bai, baina gaizto jarri ere egin du eta 21 garrena eman dio pilotaka da honek bikote gorriari, 21 eta 8 eta lokarriak askatu zaizkionez hortxari da, lotzeko lanetan, han hemen diburu, 21 eta 8. Bai, nik uste goengoan dejada bota nahizula txokoan ez, azkenen aurretik mozten saiatu denetan nahiko ongi atera zaio baten bat, eta goengoan aldatu nahizu pixkoat, txokoan dejada iten saiatu da, baina txapazpira joan zaio. Hogeita bat eta 8 eta partidan hartzeko modua dagoen, eten aldi guztiak agortzea erabaki dute Urdinek 4 minutuz, eten daiteke gehien ez ere partida, eta hausia izan dute laugarren bueltaxka kantxatik atxeden setera bitartekoa, eta ez dakit hemendik aurrera zenbat tanto izango diren, urrengo sakea balekoa izan ezkero behintzat izango da, Ainhoak atera ahal izango duen azkena, eta hemendik aurrerako guztiak hau salbu, Naroak atera beharko lituzke, baina 22 arteko bidea oso dute maldatxua, baina hemen ez dago ez zerrera bakita, 22 tanto egiten den arte. Naroak eta hanek orain buru altxa eta lanean jarraitu beharko dute, euren jokoa plazaratzen, posible baldin badute behintzat. Ba, esegi beharra dago ez, kenen oso garrantzitsuk die, sailkapenei behidere tanto bakoitzek urrea balio edo, eta horretaz arratago, partidur pixkoa buelta ematen saiatu, berriz sentsazioik rekuperatu, eta hemen 22 arte dena eman beharra dago.
oiu txikian Aroakan eri, haupane. Eta txaloak, bertara bildutako zaleak, Ainhoa Ruiz infanteri, bere azkenen gosakea. Izan baitu hause, ez zinera Manane Mendiburuk. 21-8-kotik 22-8 igaro eta partida amaitu da. Garaipena eta beste puntu bat, Ainhoa Ruiz infanterentzat eta Leire Galean orentzat gaur haizea alde izan dute. Partidaren zatirik handienean ez ditugu deseroso ikusi eta Irribarre Zabala aurpegian islatua dutela joan dira atxeden setera Ainhoa eta Leire elkarrekin hortxeari dira solasean kontent asko eta gaurkoan ongi jokatuta eta 22-8 puntua lortuta pozik joango dira Otxandiora eta Antzuolara. Neska bi hauek Ainhoa Ruiz infante eta Leire Galeano atzo ere ez zuten bat ere partida txarra jokatu, aurkariek lan handiagoak eman zizkieten baina eta gaur haizea alde izan dute eta eroso eta jokatu behartzen moduan aritu dira. Nik uste konfiantzaz betetako asteburu izan dela beraientzat ez, atzo eta gaur garaipena handik lortuta, 2 puntu oso baliotsu, sailkapenen ere hor jarriko die goigoien, eta nik uste beraientzat asteburu oso emankorra, 2 partidu honekin eta 2 garaipen bikain lortuta ez, eta urdinen kasun, nik oraipatuko nuke Naroan jarrera, Naroak indun lana, azkenen defentsan bikain ibili delako, erasoan eukidituen apurroietan saiatu delako, baina egia da bikote horrek funtzionatzeko ganen beharrare badaola, eta momentu honetan eskua injustu izan da zaie dela, ez? Nik uste aste honetan, aste pare bat honetan hortan lan hori barko du lukela, rekuperaketa lan hori, eta nik uste posea lemailen rekuperatzen den, eta bikote bezala behingoz funtzionatzen hasi daitezkeen. Okerrezpan naiz gaur 8, otsailaren 18 izango dute haiek urrengo konpromisoa Lekunberriko jaian pilotalekuan, eta hartarako eskua ongi izaterik baduen Manane Mendiburuk, eskuak ongi izateak bestelako konfidantza bat ematen baitio pilotariari, emankizunaren hasieran aipatu dugun moduan. Eta tira, gero errepasatuko ditugu partida honek utzi dizkigun zenbakiak, baina prestatzen ari zaizkigu Ainhoa eta Leire eta eurengana hurbilduko naiz, elkarrizketetan haiek ez ezik, galdu duten Naroa Etxekoloniaketan Mendiburuk ere, zer dioten entzutera. Hogeita 8 neskak gaur haize alde izan duzuela jokatu duzue partida guztian zehar eta gustura ikusi dituzte kantxan, emaitzak ere lagunduta pozik joango zarete etxera. Atzo ondo ibili ginen eta gaur baino ikusten oso partidu ona indura ez eta gustua. Leire badakigu zupitzatzea oso zaila dela, beti bat gehiago joarazten diezu aurkariei eta gaur ere hala izan da. Guztiak ongi jo dituzu, pilotarik ez duzu galdu. Eta eskumaz sartu zarenean ere, min egitera eta aurkariari pilota gaizto jartzera. Nire lana uste dut hori ala ez, alikta gutxien faiatzea eta nik uste dut igual atzea behesto bota, baina nahiko ondo ibili naizela eta hori gutxi faiatzea eta alikta onduen botatzea. Dejadarekin, Jakoarekin ere tantoa bukatzen saiatu zara ez duzu lortu, baina? Bai, ez, saiatu nezaz, baina oso ondo ibili dira defenditzen, erakbe oso ondo ibili dira ez, eta saia izen gaur tantoakan bukatzea. Atzean alere bi tanto bukatuta, amaitu duzu partida. Bai, sensazio honekin ibili naiz, eta arrimadu lortu eta arrimatzia zehoz eta guztua bai. Eta Ainhoa zuri dagokizunez, hori bezala Oldarkor eta oso sartzaile ikusi zaitugu partida guztian zehar, eta klase guztietako tantoak amaitu dituzu, gaur zakua ondo puztuta joango zara, Otxandioraino, etxeraino? Bai, eroso sentidunaz, azkenien Leire danantzelariagaz, segurtasun handi emoten dutzu eta gaurko partidan nahiko hasieratik oso hasi gara, gero markagaioa alde aukinda, aukerak izan duaz eta aprobetxau duaz. Sakez falta bat bai, hori ez da bat edoikoa, zure jokoan? Bai, atzoko partida eta pizkat erdi gaizorin nabilela, igertzen da sakean ez nazibili oso fin, naiz eta azkenengoan tanto egin,
bueno, igertzen da, ez nahuela uneko unean, baina, bueno, sakean bakarri, beste danean oso gustora. Partida YouTube bidez ikusten atzo nabaritu nizun, ez zarria marrantatuta duzula, ere gaixo aldean oinazterik ez izaizun nabaritu ez atzo, eta gaur ere ez. Ez da azkenien, ez da eskusa, ez? Behin frontoira itorri eta azkenien zentrau behar zara partiduan eta aizuten zara danean. Egie da, bueno, beti dauela estule, ahotsa bebai, eta, bueno, muke asko nabil, baina, bueno, jazta, behin partidan sartuta, konzentrau behar da, eta alik eta honenen jokatu. Eta hemendik lasterrera, urrengo partidan pentsatzea, okerrez panaiz, larun batean izango duzu urrengo zita, Azpeitian. Ez dakit, usteot, ez bueno, igual egutegi barriro ikusi beharko gu, baina bai, ja gu sartu gara ja deigarren bueltan, hau izan da lehenengo partide, eta orduen, bueno, partiduz partidu, eta horretara. Ederki baneskak zorionak gaurko garaipenaren gatik, eta datorren partidan ikusiko dugu elkar. Galea, eskerrik asko. Hau esek beraz, Ainoaren eta Leireren hitzak, nahiko egin du Ainoak hitz egin da, hemen eztarria marrandatu da ez baita erraza, gure galderei erantzutea, baina tira, joan dira elkarrizketa postutik irabazleak eta hona etorri zaizkigu galtzaileak, 22 eta 8, gaur ere ongi funtzionatu duzu bikote gisa, baina Ainoak markatu du erritmoa eta haren musikaren akordeetara egin behar izan duzu etantza, eta askotan defentsa lanetan ibili behar izan duzu erasoan baino gehiago naroa. Bai, hori da, gaur ere 22 eta 8, ez dugu lortu 22 aietzea, baina, bueno, bikote bezala esanen nuke nahiko ongi funtzionatu dugula, baina, bueno, ezin zan dugu, defentsan gehiago aitzera tokatu zigu, erasun bino gehiago eta hoixe. Zu aurrean gehiago sartu oizara, baina gaur Ainoak ez du horretarako biderik zabaldik utzi. Bai, bueno, saiatu naiz ez sartzen, eta, bueno, Uraskir ere bai, aukera nun batutan ere bai, pues, utzi zanen dut, ez dut ongi elegitu zanen, baina, bueno, nun horietan menpin saiatu naiz. Eta, baina, bueno, egia esan Ainoak asmatu du ere bai, kutentzun pilotak hasi denak akitu iten zitun, eta hola ere bai zaila da erasora joatera. Eta sartu behar izan duzun guztietan oso atzetik eta behartuta, postura behartuan. Bai, hori da nahi banun sartu, egia esan ongi luzatzen zuten pilota eta atzetikan, gero igual laurrin ere bai muitutenin gero sartu naiz bere jokunt, ez dut jakin ere igual ongi irakurtzen tantoa ez. Baina, bueno, egia esan hori zoriondu beraieri ongi haitu direla eta ez da besterikan. Eta ez duri dagokizunez ezkerrez gaur gehiago sartzen ikusi zaitugu, atzoko Tolosako partidaren amaiera aldean ere pilotaka da gehiago jotzen dituen ezkerrez eskumaz baino, baina eskuma ukituxea duzu eta horrek ezkerrez gehiago sartzera behartu zaitu. Bai ez, atzo eskuinakin jakitu nahiko gaizki, gaur nabaritu da gehien ezkerrakin ibili naizelako, eta horreren nabaritu zan da, pues, atzera hor behartu ezin ibili garela, eta ezin nola hor gozatuta eskuinakin. Halere pilota asko joarazi dizkiezu aurkariei segidan, baina zeuk eskuma beharrezkoa duzu, zure jokoak ondo funtsiona dezan. Bai, ni eskuina gabe erdia falta zait, ezin dut hortantorik ere akitu, eta nabaritu da partidun. Zer nolako sentsazioak izan dizutu duzu bikote gisa, kanpotik ondo funtzionatu duzuela ikusi dugu, baina zuek zer nolako gorpuzaldiarekin joango zarete aldagelara? Ni bikote gisan ikustez ongi, bakarra hori ez dutela asko lagundu eta hori espina da horrekin, baina bueno, urrengora beratzera eta fuera. Urrengo partida gaur 8 lekun berrin, ordurako eskua osatuko alduzu. Joanen ez masajista da eta berkusiko dugu sendatzen den. Eskupilotan ere beharrezkoak dira bestelako lan horiek eta orain ukenduak eta masajeak hartzea egokituko zaizu. Eskerrik asko baneskak eta datorren aser arte. Azuri. Hau esek beraz, garaipenik lortzerik izan ez duten Naroa Etxekolonearen eta Ane Mendibururen intzak azkar-azkar errepasatuko ditugu partidak utzitako zenbakiak. Ainoak egin du tantorik gehien, irekita 2, dejadaz 5, bilduta bat, luzeiota beste bat, atzera 2, moztuta bat, iparetaz bat, eta baita zabalera eta bien tartera beste bana ere, eta azken asakez ere egin du. Beraz, zenbaki asko bukatuta, eta tanto politak utzita joango da etxera Ainoa. Leirek ez du pilotarik galdu eta atzera jota 2 tanto bukatzea lortu du. Naroa Etxekoloneak txokoan 2 tanto egin ditu eta usaz beste bat ere bai, galdutako 2rekin joango da aldageletara, eta Ane Mendiburuk berriz galdutako bat izan du eta baita zabalera irekitako beste bat ere.
Partidak 33 minutu eta 45 segundoko iraupena izan du, garaipena azkenean, Ainhoa Ruiz Infantek eta Leire Galeanok lortu dute 22 eta 8 eta puntua hientzat izango da. Eta laster, bigarren partidan sartuko gara bete-betean, bertan hariko dira batetik Gorriz, Zenerizarrieta eta Maite Mujika Urdinaz aurkari, Maili Barrokal eta Naro Agirre izango dituzte, jokorako pilotak erakusten ari zaizkio epailea Maiteri aurrena eta gero beste pilotari guztiei ere bai. Eta haiek probatu eta hemendik denbora tartela aurrera, hemendik gutxira izango dugu partida hau martxan eta geu ere orduantxe izango gara kontaketa lanari berrekiteko moduan. Berehala gara beraz, bigarren partida honekin gogoratu Gorriz, Zenerizarrietak eta Maite Mujikak jokatuko dutela Urdinaz aurkari, Maili Barrokal eta Naroa Agirre partida honek ere polita izan behar duela ematen du. Ea zer eskaintzen deguten lau pilotariek, berehala gara partida honekin, Bergaratik. Kirol jartzeak erantzten ari dira lau pilotariak, une batetik bestera izango da partida hasteko moduan. Gorriz, esan bezala, Zenerizarrieta eta Maite Mujika, Urdinaz aurkari Maili Barrokal eta Naroa Agirre. Mailik esan ditu ere lagunak eta ekarri behar zituela, asko ez da etorri, behar bada pixka batekin izango dira bergarar batzuk, baina tira, bildu den jendearen aurrean jokatu beharko dute gaur. Zer remedio, bado azalau pilotariak, epailea erdian izanen dutelak jendaurreko aurkezpena egitera. Zenerizarrietak eta Maite Mujikak gaur elastiko gorria izango dute. Esan bezala Urdinez berriz, Barrokal eta Agirre hortxe doaz. Bertara etorri den pilota zaleari diosala egin agurtu. Epaileak Gipuzkoako Pilota Federazioko Ricardo Arribilagak lau pilotariei esku eman. Elkarri zorte hona opa, Leon Castilloa jaurti eta sakea bertako alabak izango du Maili Barrokalek. Eta partida honek sailkapenean saltsa eragiteko bakarrik balio du. Gardinketa hirukoitza gartzea izango dutelako xede 22 lortuta Mailik eta Naroak dira. Bai, batzuk berdinketa hirukoitz horren bile eta beste batzuk sailkapenen sartzeko, ez? Goi-goien berriz orduan, bueno, nik uste saltsa handiko partidu eta maila handiko ere bai, ez? Lau pilotarion, goi mailan dabiltzen lau pilotari. Txapelketa hona iken nahi dienak, eta bueno, atzo ere irakutsi zuen Maitek eta Eneritzek jokatzeko daudela, maila handiko partidu jokatu zuelako, eta, bueno, ikusiko duzen gaientzen den. Martxan da partida, baina bete-betean kontaketari ekin aurretik, errepasa ditzagun lau pilotarien datuak Maili Barrokalek 18 urte ditu, eta esan bezala bertakoxea da, Bergararra, 20 urteko Naro Agirrerekin ari da bikotea osatzen, aurkariak berriz, veteranoagoak eta eskarmentu handiagokoak 37 urte ditu Zenerizarrieta Azkoitiarrak, 50 urte. Maite Mujika Ulatearrak azken denboraldia du eta behar badausi izan lezake azkena Bergaran, beste batzuetan ere ari izango da hemen Reyes Azkoitiaren oroimenezko txapelketa batzuetan jokatu duzuelako eta plaza polidoni behar bada gaur esango dio agur Maitek, aski da esan bezala partida eta lehendabiziko tantoa ere joan zaigu. Kantxa erdira indartxu mozten saiatu da pilota Maili Barrokal, baina txapazpira joan zaio. Bai, nik uste berotzeko tanto bixi-bixikin hasi diela, pilotaka da askokoa, batez ere Eneritzek bizi moitu dula pilota, Urdinek defentsa lan geixo inbehar izan duela, eta erasorako lehen aukera hortan Mailiri txapazpira joan zaiola.
Bat eta huts, Arrieta eta Mujika aurretik. Atera duzakea, Eneritz Arrietak. Hauek ere ez dute atxedenerako tarte luzeegirik izan atzo Ainhoa Ruiz de Infanteren eta Leire Galeanoren aurka galtzetik datoz Lizarran alere partida oso polita izan zen eta aurreko kuadroetan bereziki saltxa-maltxa eta joko alai asko ikusi genuen, pilotazaleak nik uste pozik geratuko zirela atzoko partidarekin eta gaur ere, naiz eta gorputzari buelta emateko eta arnasa berritzeko tarte luzeegirik ez duten izan, gaur ere maila ona eta sentsazio hobeak plazaratzeko xedez etorriko ziren. Gaur ere ona Bergarara, bigarren tantoa jokoan, Maili oi bezala oldarkor eta oso sortzaile aurrealde hartan jokoa mugitu eta aurkariak beren musikaren arabera dantzan jarri guran, Eneritzek moztu, Naroa abiatu eginda eta biterditik makurtuta jaso, Zabalera Maite Mujikak eta boste terdingurura. Zabaleran zetorri behar Naroak, bildu eta gainera Eneritze sartzeko aukera kitatu. Barrokalek berriz ere moztu nahi izan du hor pilota, baina kontroli gabe zuzenean lurrera joan zaio pilota, bi eta huts. Bai, baliteke pixkat hasieran ezoiko urduritasun batera izatea, azkenen beti esaten du, herrin jokatze horrek sorrazten duen hori, ez? Azkenen, ez aberdine, ez? Txekoan begiradape hortan, herritarren aurren jokatze horrek beti tentsio estra batera egiten dula, eta baliteke hasiera hontan, hoi baino urdurixoa aurkitzea Maili, egoera horregatik ez. Hiruitan aipatu zidan, herrian jokatzera ohituta dagoen hemen geu baino gehiagotan egona izango da eta pilota eskolarekin ere entrenamendu ugari egina izango da Maili Barrokal, pilotalekuak dituen ezaugarriak eta zirrikituak eta mina egiteko aukerak hemen berak baino inork ez ditu ezagutuko, baina noski herritarrak hemen badira. Gutxi baina batzu bildu dira frontoira eta horien guztien aurrean jokatzeak noski, bestelako presio estra bat, presio gehigarri bat erantziko dio pilotariari, sartzaile eta bere jokoa plazaratuta etorri da pilotalekura Maili, baina momentuz bi akats behar bada zeuk aipatu duzun moduan urduritasunaren eraginagatik eginak. Bai, nik uste baietz ez, azkenen pixkoa sartu arte kosta ingo zaiola sentsazioak hartzea, baina sartuko dudik gabe partidun, hiru tanto ikusi ditulako, eta bete-beteko partidu eskainiko diute lau pilotarik. Orain bipareta oso polita egin du Naroa Agirrek, atzelaria bada ere buruzburu eta lau kuadro terdian ari da eta buruzburu eta bakarka, buruzburu bakarka zein lau terdian ari behar izateko ere ez ditu postura eta baliabide txarrak eta aurreko jokoa maite duela erakutsi du bipareta honekin. Aurkariak dantzan ibili eta Eneritzi eta Maiteri pilota hartara iristeko tarterik ez die utzi, Naroak. Ez, aurreko jokortan oso abile delako, ez? Hurbiltzen den bakoitzen arrisko dauke, osongi bideratzen du pilota aurrekalde hortan jokaldi einez, eta goengoan bipareta oso polita izan da. Bat eta bi marka gaioan, laugarren tantoa dago partida honi dagokionean jokoan, txokoan barrena luze jarri du Barrokalek eta hor hankageldian pilota zabaltzeari ekin egin dio. Eneritz Arrietak baina erdi aldera baina txapazpira joan zaio pilota bina berdin marka gaioan, lau tantoetako 3 akatsen bidez erabaki dira. Eta bina bikote bakoitzarentzat, haiek izango du berriz ere sakea alde orain hor jokaldia egiten saiatu da, hankageldian irekitzen, baina oso zaila zen hori behar bezala xuxen egitea. Sak errematean txokotik Zabalera dejada polita orain Maili Barrokalek, harrapatu ala bukatu zalea da Maili eta hasi da bere jokoa bere oiko joko maila hasi da plazaratzen, tanto polita dutzetiko egindako lehendabizikoa izan da berearentzat. Bai, txapangain gainen indako dejada baino velozitate edo abiadura hundikin, eta nik uste behartzulare baiola tanton bat lortzea, hori konfiantza hori berreskuratu eta bete-beten sartzeko partidu. 3 eta 2 jarri dira lehenbiziko Zerriko Alaba eta zestoako pilotari aurretik. Naroak atzean jarri du 5 eta 4 denetik eraman Maite Mujikak berriz ere 3tik eskatu eta atzeratu Naroa Agirrek 5etik eskuinez libre eta eragozpenik gabe
Mujikak berriz ere luze jarri eta Arrietari sartzeko aukera kendu dio. Naroak, Maik moztu, Eneritzek jaso, Maik imintzioa orain eta atzera eta zabalera. Ostean Agirrek aurrera berriz ere jokoa. Mujikak ez du behar bezala eskuan pilota sartu eta gozatu. Barrokalek atzera oraingoan, 3 erdira etorri behar izan du. Aurre aldera Maik ez Maitek. Luze gero Maik, sotamanoz moztu du pilota horren egaldia Naroak, eta nik uste hor behar bada behatz muturrarekin ere joa izango duela, eskuaren behatzetako bati horatzen ari zaio Naroa, ez zuen ongi joko, eta kanpora joan zaio bete-betean kontrakantxara, 3 markagailuan, abiaduran zijoan pilota eta benetan egaldia moztea oso zaila zen. Bai, nik uste hor Naroa txokora abiatu dela, aurreneko pausa txokora indula, Neritzek txokoan askotan uzten dulako, eta gero pixka kontra pausoan harrapatu dula, ez? Eta bueno, sotamanot saiatu dela, baina ez dula eskun sartu. 3 markagailuan, bote txikiak eragiten ari zaizkio pilotari Eneritzarri eta pauso txikian. Etorri da sake ateratzera 5 eta 4 jaso. Agirrek, Arrietak ezin sartu eta Maitek atzera. Agirrek aurre aldera bideratu du jokoa, 3 erditik bien tarzera luze. Mujikak Maik sartu da. Naroari pilota bat kentzearren eta indartxu etorri dela. Ari da demostratzen gehiegi loratu du pilota altuera. Gehiegi handiegi eman dio eta goiko koltsoira igorri du pilota zuzenean frontitza ukitu gabe. Bai, nik uste tentsio horren eraginez ere badela, ez? Pixkoat presak antxe nik uste du Maili antxetate pixkoatekin eta antxetate horrek batzutan hoxe eragiten dizo, ez? Golpea bera azkartxio botatzea, pilotaren pausu hori itxoin gabe eta nik uste horregatik joan zaiola gora. Tentsiorik ez du eskatu, ez da libratu, baina partidan sartu oinean ikuste herrian ari dela aztuta. Ari beharko duela Maili Barrokalek berriz ere oraingoan altuera eman dio pilotari, hau balekoa izan da eta hortaz kantoak jokoan jarraitzen du, luze erdialdera Agirrek, gero ezkerparetara gerturatu du hor Arrietak, zabalera Naroa Agirrek, ia kontrakantxatik bildu eta gaizto jarri gainera Maitek. Barrokalek eraman, txokoan barrena luze, Arrietak eta berriz ere eskuina sartu eta gora bidali du, baina hor esango nuke ez duela esku aurrarekin jo, esku orpoarekin baizik. Pilotak gorantz egin baitio azken unean eskutik bertatik eta hori ez da normalean izaten esku aurrarekin jotako pilotaka den norabidea. Bai, nik uste pixkoat guain Naroan lana badela, ez? Maili partidun sartzea, lasaitzea, lasaitasun hori ematea, urduri ikusten delako, oso gutxi utxe egiten duen pilotari da Maili, esku oso gozoa delako eta bueno, sendotasun handi erakusten duna. Ordu, bueno, Naroan lana izango da guain pixkoa, Mailiri nervi horiek laguntza nervi horiek kudeatzen eta bueno, partidun berriz sartzea, ez? Sartu beharko du, Mailik aurrean atera ohi duen disterarekin eta jokoarekin hor partidaren puska handi bat izan lezaketelako irabazita urdinek baldin eta biak euren ohiko joko mailan aritzen baldin badira. Beste tanto bat jokoan, Maitek 3 eta 4 txokoan barrena luze jarri, Naroak aurrera, gantxoa Eneritzek, Maili bere tokitik atera du, bildu, Eneritzek beste aukera bat, gainera botan nahi izan dio Mailiri, Naroa sartu da aurrelariari laguntzearren, atzera oraingoan Maitek eta gibelera etorri behar korrika. Barrokalek Mailik eraman eta herritarren txaloak jaso, atzera berriz ere, bertako alabak Bergararrak lauterditik, Mujikak luze jarri du, toki beretik lauterditik, altuera eman dio, Agirrek pilotari, bere buruari denbora emateko, baina gero azken unera arte gorde du, Bejadarako zuen bala aurkariei erakutsi gabe pilota luze zafratu behar zuela pentsarazi die aurkariei ez ezik baita guri ere, eta azken unean erdialdetik abiadura murriztarazi eta Bejada politate egin da, tantoa modu perfektuan amaitu du Maite Mujikak, 6-3. Bai, askotan egiten duen jokaldi da, Zabalen bilatze asko gustatzen zaio eta Bejada hori bereziki ongi jendo Maitek, ikusi hor utxunea zehola
urdinetan zuloa utzita zeukeala eta bikain baliatuto dejada ehar batekin batantoa lortzeko. Eta aldea handiagotu ez dadin, atxeden setera etorri dira estreinako aldiz, Maili Barrokal eta Naro Agirre, eta mugizapiarekin mukiak kentzen ikusten dut Naroa, beraz behar bada bera ere eztarria harrapatuta edo katarro pixka batekin ibiliko da, Bartzelonan ikasten du eta batera eta bestera hainbeste garraio eta hainbeste gauza hartuta ez ohikoa, hemen eztarria marrantatzea ikasle garenok eta batera eta bestera bat ibilgailutan bideak egin behar izaten ditugunok horixe dugu askotan. Bai, negune osoikoa da, ez? Denak pasatu du olako katarro bat, baina bueno, nik uste aitzakirik gabe beintza partiduntarako, eta bueno, ea bagoain atsedenaldi honek zetekin edo zein ematen dion etekine, eta ea urdinek, behintzat Mailik baliatu duen, pixkat nervioiek tenplatzeko. Arrietak du pilota eskuan, eragin dio punta pilotari, eta jarri du tantoa martxan, 5:30 aurre alderago, 5:04 etorri behar izan du Agirrek eta eraman, gero beste astinaldi bortitz bat. Maitek pilotari luze jarri du. Naroak horren ostean, Mailik horrengoan txokoa erabilita luze, 4:00 eskumaz. Maitek gorputzera zijoakion pilota atera egin du bertatik, eta gero horre gainera bota dio pilota eneritzi Barrokalek eta asmatu egin du. Eskuinez sartu da, baina oso jarrera eta postura behartuan, laugarren urdinentzat eta lehendabiziko aldiz etorriko dira. Epaileak Ricardo Arribilagak duen saskira material aldatzera. Bai, nik uste urdinei pilota bizitxegoa komeni zaioala, ez? Mailik saketik nemina hundi egiten do, bixi erabiltzen do pilota eta saketik mine iteko pilota bizitxegoa behar duela, ez? Eta gaina, biek golpe geixio duela esango nuke gorrik baino, eta azpitik ibilita, abiadura manda pilotari hor mine iteko aukera eukiko duela, eta nik uste pilota bizitxegoan bile joan izan diela. Lehenengo zemakiduna, atera dute, lehenengoa da, esan dio garbi Naroak Maiteri eta bat zemakidun honekin. Ekingo diote berriz ere jokoari, Maili Barrokalen sakea balekoa izan ezkero bederen. Maitek pasadio Mailiri pilota, zerka begirasunez begiratu dio aurkariari. Barrokalek eta gero sakeak doi pasadu, 3. kuadroko arrastoa, eta aurkariek ezin jaso, 5-6, hasi da partidan pixkanaka sartzen Maili Barrokal, kosta behartzaio behar bada bere herrian gaudelako partidan sartzea, baina hasi da bere maila plazaratzen sakez mina egiten du, eta honako honetan egin dien aurkaria Isakearen bitartez. Ba, Isakea oso ongi aldatzen du pilotari da gaina, ez? Batzutan luze, bestetan motz, zabaleare sakatzen badaki, eta orain bisa egidean, bisake osonak, ez? Eta bisake erabat elkarren artean oso ezberdin, aurrenekoa labur eta gorputzera, oraingoan luze, eta atzelaria sarraraztera, eta tantoan haiek izan dira nagusi lehendabiziko pilotakadatik hasita, eta gero txokoan pilota moztuta, tantoa lortu du Mailik eta seinakora partida ekartzea lortu dute Agirrek eta biek. Bai, sakea baliatuz, saketik zuzenenez, lehenengo bai, baina bigarrenetik ez, baina gero, bigarren errematerako oso hurbil gelditzen zaio eta hori erki baliatu du kasu hontan. Oio egin dio Barrokalek Naroari sartzedin, luze jarri du pilota eta gainera ezkerparetara gerturatu du, Maitek eraman, Mailik gero luze txokoan barrena, aire zenerizek barruan da pilota frontisaren eskuinaldean koskaren batean jota, bolea erasorako Maitek, aukerako izan lezake horren eritzek, Ormabikoa gainean da, eta tanto, 7-6, oso Ormabiko polita, justu izan da txapa gainean eta korrika abiatu bada ere Naro Agirre, eramateko denborarik eta eskua sartzeko tarterik ez, tanto oso polita, Azkoitiarrak eneritzarriedak, lagadigun azken hau, eta haiek berriz ere, alde oso txikia da dutela markagailuan aurretik jarrita. Bai, atzo bereziki ikusi ginunez, jokaldi honekin mina handia intzula, oso ongi atera zitzaion bipareta botazun bakoitzen, eta gaur atzoko nire gogoan euko duen eritzek, eta lehen aldiz botatu bipareta hori, ezin hobeki botatakoa. Sakea luze jarri du, baina aurrekoaren antzera gaizto eta jarrera behartuan sartzera
eragin dio Naroari, oraingoan kantxa erdira indarrean, zestoarrak ere, Arri eta Galtxa eta gero Zabalera Naro Agirrek, barruan bada oso zaila izango da jasotzea, jaso du ere kontrakantxaren lehendabiziko laurdeneraino joan da. Pilota jaitsi, baina bien tartera Rosko, Agirrek eta gero hor pilota hori bertatik ateratzea, kitatzea aski iruditu ez Maiteri, eta Zabalera jokaldia egiten saiatu da, eta zeinen ederra izan den dejada hau, antzeko aurrekoa baino arroagoa, baina emaitza berbera eman diena, tantoa gorrien alde eraman duena, alegia. Aurrelari, hobenak sinatuko lukena ez, oso teknikoki oso zaila izan den jokaldi da, azkenen kontrapausun harrapatu nahi zitu, baina bueno, berak etzeuken eso errexare dejada hori Zabalen sartzea, eta nik uste zoragarri lortu duen tantoa. Eneritzek agindu dio Maiteri sartze din, pilota atzera, eulatear veteranoak 50 urteko nafarrak zenbat partidu ote dituen jokatu. Berak ibilbide hasi duenetik aurrena pala gero eskuan, palan ere tarteka ibili izan da, eta oraingoan eskuk pilotan bete-betean zenbat partida ote dituen jokatu eta zenbat pilotaka da jote duen guztira, berak ere kontua galdu izango da noski. Bai, nik uste zinezkoa litzekela kontatzea, ez? Azkenen hain ibilbide luzea indun pilotari baten amaieran gaudela esan genezake, eta, bueno, beti aipatzen du ez, baina, bueno, zoragarria dago indike, bueno, azkeneko partidutan ikusteko aukera izatea eta aprobetxatzea, ez? Kantxan gelditzen den denbora honetan, ba, bueno, bere jokoaz. Barrokalek luze jarri du hor, txoste egin dio Maiteri, baina arazori gabe atera du ezkerparetatik, berriz ere gaizto Naroak Maiteri, eta ez zineraman Maite gorreztakit, ezkerparetan jote duen, pilota jote duen Maiteren eskuak, Naroak esan baitio ongi altzegoen, baina nik ez diote zerrigarri eta ez du aparteko eragozpenik izanen Maitek, 7 eta 8. Ez oso ongi bazterutako pilota dela esango nuke ez, bikote urdinen hori behin baino gehiotan aipatu izan du, bikalabik pilota oso ongi arraimatzen duen pilotarik diela, mina hundi egiten duela ezkerpareten hor pilota sartuz, eta goengoan Naroak bete-beten asmatu dula. 7 eta 8 markagailuan aurrekoa baino laburrago, baina lehendabizikoak baino luzeago jarri du, tanto hau abian Maik bere sakearen bidez, atzelarien artean da pilota, Naroak luze, lauterdi bostera, eta Maite aurrean utzi behar pilota. Jasotzearekin konformatu behar izan da noski. Naroak lauta laurdenetik atzera. Pilota luze inarrosita. Maitek eraman Maik atzera. Bitarditik bere buruari denbora eman, pilotari altuera ezarri, eta tanto apur bat lasaituz. Ezkerraldetik Zabalera Maik, eta Maite tokitik atera du, ez du gozatu hor. Agirrek txokoan luze Arrietak, eta Agirrek 2 eta laurdenetik atzera, boleaz Maitek jauzi txiki eginda, jarri du pilota hori berriz ere frontisaren beltzean, 3 terditik luze, eta Maite negatzera. Agirrek luze orain eta atzera eta berriz ere korrik egin behar Maitek. Eraman 3 terditik atzera Barrokalek eta erdi aldera bai, baina korrik egin eraztera ere bai. Maitek itzuli ezkerparetara, baina berriz ere pauso pare bat atzera egitera behartuta Maite. Aurrealdean da pilota. 3 eta laurdenetik luze, txokoan barrena. Eneritzi ere korrik egin eraztera, Gibelerantz. Honak honetan ere Zabalera Naroak sotamanoz gaizto jarri eta ezkerparetara biziki gerturatu Arrietak. Naroak eraman luze gero Arrietak, atzeraka etorrita jaso Barrokalek, Zabalera oraingoan Maitek, eta bere lekutik asko atera du hor Barrokal. Maitek bolea oraingoan Eneritzek, Naroak altxa eta atzeratu Ormabikoa Maitek, orain beraiek ari dira musika dantzatzen eta tantoa mendean hartzen. Aurrez urdinek egin duten moduan, hanka geldian 1 eta 3 laurden bitik jokaldia egiten saiatu da. Ezkerraldetik Zabalera, partidaren tantoaren lehendabiziko erdian urdinak ikusi ditugu abantaila hartuta, baina gero Maitek erabaki du hori ez dutela agintzen hasteko garaia, eta ordutik aurrera oso gorrien aldeko jarri da tantoa, eta azkenean bukatu ere
bigarren erdiko bide beretik bukatu da, tantoa Maitek eta Eneritzek lortu dute eta 9-7. Bai, asko bilatu detan tontan ikusten Maite, bortxature bai ez, defentsan aritzea, baina Maiteri tanto bat sartzea oso zaila da ez, sendotasun handi dauke atzealde hontan, boleaz lan handi egiten do, eta hor zuloa bilatzea ez da bate erresa. Azen olako erantzuna eman dion sakeari Naro Agirrek, hori jasotzeko etzen batere xamurra, eta jaso bakarrik ez, Eneritzi sartzeko aukera kitatu ere egin dion ez, edarki hor, sake erreferan. Agirre oraingoan pilota astindu, eta lauter dira jarri, Luzetxo, Barrokalek moztu, Maitek abiatu behar, Gerria makurtu eta hiru terditik jaso. Hirutik aurrera, bitar dira, Naroak moztu eta intentzioarekin nahita jaitsi. Berriz ere atzera, eta beste behin ere ezkerparetara. Makurtu beharrik gabe, lau eta laurdenetik jaso Maitek. Bitik atzera Maili Barrokalek, boste terditik Maitek jaso. Eta Mailiri sartzeko aukera kendu, Zabalera, ezkerparetak eta frontitxak bat egiten duten Koxkan jota. Agirrek atzera Eneritzek, baita gero Barrokalek ere boleaz Maitek, berriz ere atzera Barrokalek, bigarren alde sartu behar izan du erreskan defentsa lanetan boleaz Mujikak, Zabalera Barrokalek, aurkariari lanak jartzera eta bere tokitik Eneritz ateratzera, Naroak ere gauza bera jarraian, Barrokalek aurrealdera bideratu du jokoa, Maitek jaitsi eta indarrean, atzeraka azken unean pilota jasotzeko Naroak, bere burua lurrera botata hori ere eraman Arrietak Zabalera indarrean, pasatako pilota zen, kolpea luzatzeko aukera izan dio, baina tokirik eta tarterik bai, tokia eta tartea bai izan dituela, jotzeko postura bat ere ona ez, eta hala jasotzea, pilota begien bistatik eta koordinaziotik galduta, pilota jotzea ez da bat ere lan erraza, eta bueltatzeko aukerarik ez Maitek, 8 eta 9, tanto gogorra eta landua izan da hau, eta dantzan ibili dituzte bikotek lau pilotariak eta elkar ari zaizkie, elkarri xokoak eta kilikiliak bilatzen. Bai, azkenen nik uste pilota honekin min gehiuten duela Urdinek ez, bizitxegoa da, indarra gehixokin da bilkie pilota, eta erasorako aukera gehiago daukeala ez, eta Gorrik aldiz, pilota honekin defentsa lanera mugatu behar izaten duela, eta Urdinek gehixo asmatzen nahi diela pilota honekin ez, eta guain Mailik erasoan zauken pilota hori txapara bota. Saketiko bigarren pilota kadan hor mozten saiatu da Maili Barrokal, tantoa egiten alegindu da hor bertako alaba Maili, baina txapara joan zaio, 10. lortu dute. Aka txorri esker Eneritzek eta Maitek, lehen auspoa Maitek Eneritzi, animo, eta ohi duenez, pauso txiki-txikian, eta Naro eta lasai, Eneritz sake ateratzera, luze jarri du baina Agirrek arazorik gabe bueltatu, aurrean jarri du pilota Eneritzek, eraman Maili, gero luze Azkoitiarrak eta sotamanoz indarra pilotari eman eta gainera lanak jarri aurkariei Barrokalek atzera, Agirrek 5 eta 3 laurdenetik bueltatu, Mujikak irutik atzera, Barrokalek airez aurrealderaino etorri da, Maitek boleaz lehendabizikoa bai, bigarren hau ere gainean da. Barrokalek atzera, botez oraingoan Maite, 3 eta laurdenetik Zabalera, Naro Agirreri ibiltzera behartzera, Naro Agirre ibiltzera behartzera, boleaz Mailik ez du eskuan behar bezala sartu pilota hori, eta tantoa bukatzeko abagunea izan bazuen hor, Eneritz Arrietak, tantoa Zabalaldera pilotaka jota bidaltzeko Mailiri korrika saioa egitera behartzeko, baina azkenean ez korrika saiorik, eta ez pilotaka da balekorik txapazpean gaiz duenez, tantoa Urdinentzat 9 eta 10 markagailuan jera. Bai, hortikiteka bizi-bizin sartzen zanen aurrekalde hortan, zaila izaten da eustea ez, gogorri bazukre kontraerasoan tanto nahi izate horri, eta nik uste Eneritzek baliatu nahi izan dula kontraerasoan Zabalera botatza tanto iteko, baina txapazpira joan zaiola kasu honetan. Ez dakit ezote dudan 10 eta 9 esan, 9 eta 10 da emaitzan, nire esan nagaizki bat zegoen zuzendua gera bedi, beste tanto bat jokoan, Arrietak aukerako izan dezake, gantxoa Zabalera, iritsi da Maili eta atzean luze jarri gainera, aurrealdea libre zuen, baina bolea zeztu behar bezala eskuan sartu hor Maitek, hori erasorako baino gehiago defentsarako beharko zukeelako, erremate horrek edo pilotaka da horrek, eta hor 4 eta 4 pilota luze jartzen saiatu da
Eulatearra luze jarri du, baina baita arroegi ere, 11 eta 9 ez, 10 bai, beste berdinketa bat markagailuan, 10 berdin, jera. Bai, eskun pixkoa kateatu intzaiola esango nuke, heldu indiola pixkoa pelotai eta gora alde indiola, ez? Eta markagailun berri zai berdintasune, 10, eta ikusten da oso iriki dela partidu, ez? Sakea hartzen dunak eta kadatxoa iteko aukera baliatzen dula, eta bueno, aldeik ez nik esango nuke aldeik ez daula ez kantxan, ez markagailu momentu honetan. Animo jubera, bibikotek elkarri bi atzelariek aurrelariei, benga, Maitek eneritzi eta benga, Naroak Mailiri, eta beste tanto bat jokoan, bikote bietako bat iritsiko da lanerdietara, tanto amaitu bezain laster, 11 eta 10 ea zeinek hartzen duen, eta ea zein dugun lanerdietan aurretik, Maitek Zabalera, Agirrek Zabalera, korrika etorri behar noski. Pauso mantxoxean, baina korrika. Moztu, Mujikak, Barrokalek jaso, Arrietak aukerako izan lezake, bitarditik luze jo, pilota zafratu eta atzera, bosteterditik Naroak jaso, bolea Zabalera, Arrietak altuera gehiagirekin, Mailik bildu eta gaizto jarri, Maitek ezkerrez atera, berriz ere jaitsi, txosta jo, eta atera eginda pilota, botea ere ez da bat ere parte honekoa izan, Maitek berriz ere atzera, eta lauterditik sartu behar, oraingoan, Agirrek Maite berriz ere, jokoan sartzeko gertu, hiruterditik atzera, toki beretik luze, Agirrek baina ez, Arrieta jokoan ez sartzeko beste, gaizto jarri, baina atera, zelan edo alan, Mujikak luze gero, baita Naro Agirrek ere, eraman Maitek luze jarri gero, txokoa irabilita, Barrokalek atera egin du pilota hori, beste aurreko asko atera dituen moduan Maitek, txokoan Enerizek, bate terditik luze, pilota astindu Agirrek, bolea Maite Ruiz Larramendik, Pumpagoran zabaldu, Agirrek bipareta gero askotxo zabaleratua Enerizek, Maitek bildu, Maitek atzera orain, eta hor elkarri traba egin diote mesede baino gehiago Agirrek eta Barrokalek, biak ziren pilotatik oso gertu, biek zuten pilota lasai eta elkarri traba egin beharrik gabe jasotzeko modua, eta azkenean pilota bien erditik pasa da, eta ohartzerako atzera joan da, eta eskua sartzeko tarterik ez, tartea oso txikia izan dute, eta bata besteari begira geratu zaizkie, eta konturatzerako tantoa bukatu, eta 11garrena gorriz diardutenek lortu dute. Bai, biek joan die pilota horren bile, Maiek, aurretik atzealdea joateko bide hori indo, Naroarire jarrita zeon, eta gero, elkar ulertu gabe ez. Biek zeukean aukera pilota eramateko, eta azkenen bata bestean gatik, eman gabe gelditu da. Eta gero zoruan bote arroa eragin dio pilotari, amorrazioz Barrokalek, ez zuen ezer pilota horrek, baina ez din jaso, eta oraingoan sak errematean dejada kantxa erdira. Eneritzarrietak 12 eta 10 aurreko tantoa luzea izan bada, honetan 3 pilotak da besterik ez da behar izan tanto erabakitzeko, eta tanto biko aldea, Eneritzen eta Maiteren alde honak honetan 12 eta 10 markagailuan. Bai, beste behin bi pareta eder batekin, Eneritzek tanto ona lortu du, ez? Nik uste partidu oso gorra dila, pilotak da asko ematen nahi diela, oso sendo daudela kantxan lau pilotarik, eta fisikokire ikusi beharko da nola erantzuten duen, ez? Partidu aurrea dijoa 12 eta 10, momentu enten bitantoko aldea badaola, baina asko gortzen nahi dela ere ikusten da, eta ikusko da fisikoak ere erasana dauken. Beste tanto bat jokoan, Maite sartuko da defentsarako lanean, atzera Barrokalek, gora, goiko ezkerparetako txapa hori hartara bidali du pilota Maili Barrokalek, hemen txapak ez dio bat ere lagunduko. Ricardo Arribiaga epaileari, oikoa zein frontisekoa eta bekoa bai ostuna dela baina pintura soia da. Goikoa eta ezkerparetak duena, beraz horra dibili beharko du begiradaz tantoak epaitzeko epaileak, baina horrek garbi egin du bat txaparekin, Zabaletik Zabalera luze Mailik eta lau pilotakadarekin tantoa bukatu du bertako pilotari gazteak 11 eta 13 eta eskuin besoa jaso du gora esan ez bezala, bagenuen garaia berriz ere partidan sartu eta banian garaia tantoa bukatzeko. Bai, nik uste hoxe, gaur, igual ohikoa baino
akatxike joiten ikusi dula Maili, baina goengoa oso ona izan dela, zabaletik zabalea, bikain indako jokaldi eta horrek nik uste konfiantza emango diola gelditzen den partiduri ekiteko. Sake luzea seitarditik jaso. Mujikak, Bipareta Arrietak, Mailik eraman, berriz ere gainera bidali nahi izan dio pilota Arrietak Barrokali txoste egin dio eta hori jasotzerik ez Naroa Agirrek, 14 eta 11, sake erreferatik hasita eta tantoa bukatu den arte dantzan ibili du aurkariak Eneritz Arrietak eta bat jasotzeko aukera izan du Naroak, bigarrena eramatea oso zentzaia, txosta jo baitio, zesto barrari. Bai, nik uste meritu handiko tantoa Eneritzen eskutik ez, Bipareta batekin berri zeharki moitu do tantoa, gero pilota oso zaien amando Mailik lurrera botaz bere burue, eta gero bolea txostara bilatuz, Eneritzek tanto polite. 14 eta 11 markagailuan, alde pixka bat hartu dute markagailuan, Azkoitiarrak eta Eulatearrak eta jarri du Eneritzek beste tanto bat ere jokoan. Agirrek eraman, 3 terditik luze, jarri du pilota hori. Maite Ruiz de Larramendik, 4 terditik luze, 4 terditik laburrago barka. Agirrek zabaldu, Eneritzek, Mailik bildu eta erdiratu, txokoan Eneritzek dejada ona, urruntzen Agirre. Pilota ura jasotzeko, baina Mailik ere ez zuen abialeku ona, erdialdean zen eta ara iristeko denborrerik ez zukeen izango. Naroa saiatu da pilota hori eramaten, baina Agirrerentzat ere berriz ere beltzean jartzeko modurik ez, 15 eta 11. Bai, nik uste momentu honetan Eneritza bilela oso eraginkorrez, harrapatu ala bukatzen nahi da, pilotai, nahi duntokin jartzen nahi dela pilota hori, eta lau tantoko alde hori, berak lortutako tantoi esker izan dela. Sakea luze jarri du Arrietak, 6 terditik eraman Agirrek, luze Naroak, atzera Maitek, 5 eta 4 denetik Naroak gainean jarri eta Eneritzi sortzeko aukera kendu gainera. Atzera gero Maitek ere 5tik Naroak luze jarri eta aurrelariari sartzeko abagunerik utzi ez, Zabalera dejada egiten saiatu da, Aunitz urrunetik Maite Ruiz de Larramendi Mujika, bazen zuloa, baina doitasuna ere behartzuen erremate horrek, txapak eragotzi dio, tanto izan zedin, pilotaka da hori Maiteri. Bai, aurreko bitan osongi atera zaion jokaldia izan da, oaine konfiantza betez botaduna, eta txapak eragutzi do ez, beste tanto eder bat lortzea. Eta gainera, abantaia pixka bat baduzunean halako jokaldiak egitea ere xamurragoa gertatzen da. Bai, alaxe da ez, aurretik zoazenen eta markaiun aldetxoa duzunen, konfiantza horrekin errexagoa da jokaldike botatzea, ongi botatakoa dela esango nuke, baina kasu honetan txapara joan zaio. 12 eta 15, pilota aldatu dute tantoa egin eta batera. Maili Barrokalek eta Naro Agirrek, txokoan barrena luze Mailik, iatupust egin dute horrelkarrekin. Azkoitiarrak eta Bergararrak jaitsi eta gaizto jarri. Agirrek, bitarditik atzera, Barrokalek, aire Arrietak eta gero Zabalera, Naro Agirrek intentzio guztiarekin eta indarrean, Arrietak nola edo ala jaso, bolea ez du batere gozatu, Mailik iritsi egin da pilota hartara, Naroa ere eta gero txokoan tantoa egitea besterik ez zuen, urrun xamartzelako Naro Agirre pilota jasotzeko, baina txapazpira joan zaio, oso gutxi falta izan du pilotaka da horrek gainera iristeko. Tantoa bukatzerik ez, Arrietak, 13 eta 15, azkenean beste tanto bat, bertako alabarentzat, Maili Barrokalentzat eta Naroa Agirrerentzat jera. Bai, oso tanto politia ikusi du ez, batzuk erasoan, bestek defentsan, hor bukaeran ikusten Eneritzek berriz Naroari gorputzera bota nahi izan diola, baina ez eskun behar bezala sartu eta txapazpira ez. Partidu bikaina ikusten nahi gala esango nuke, eta hemendik aurreako ere alaxe den. 13 eta 15 markagailuan jarri du beste tanto bat martxan Maili Barrokalek, Maitek erantzun dio sakeari, sake errematean Zabalera Mailik, tantoa lortu du. 14 eta 15 hurbildu zaizkie markagailuan oso hurbildu ere Barrokal eta Agirre, Arrietari eta Mujikari. Bai, hola izaten da ez, horre lehen aipatu du Zabalea botadun dejada hori txapara joan zaiola Maiteri, eta horrek arnasgune txiki bat, arnasgune txiki bat izan da urdinentzat, eta bidagoain jarraien 3 tanto,
eta berriz bete-beten sartuta partidun. Eta ez dakit, nik ez dut luketen une aproposa, atxeden setera etorri eta partida pixka bat geratzeko Arrietak eta Mujikak konturatzerako gainean jarri zaizkielako eta behar bada harrapatu ere harrapa litzaketelako. Txosta jo dio pilota horrek Maiteri eta eskuineskoa sartu du hor Maitek, baina jasotzerik ez eta ohartu dira hauek ere. Badutela partida eteteko garaia 15 berdin, bolada eta joko maila positiboan dira, konfiantzaz gainezka Maili eta Naroa, eta abantaila gora joan ez dakien partida geratzeko unea proposa. Bai, nik uste unea proposa ez, 15 eta 11 azizten aurretik ematen zuen ja markagailun zulotxoa irikita zeukeala eta bideratuta zuela pixkoa partidue, baina konturatzeako sartu zaizkio berriz partidun, 15 momentu hontan eta nik uste taktikoki ongi hartutako erabakia izan dela. Partida gainera ez doa bat ere lasai eta bare. Partida hasi denetik 26 minutu eta 56 segundo pasa dira, baina oso 36 minutu intentxo eta pilotaka da askokoak izan dira. Hemen arnasa luzeko pilotaria izateak eta ezantza depositua betesia izateak ere zer esana izan lezake partidaren amaieran. Luzatzeko bidea hartu du partidak, luzatua da dagoeneko, baina hemen tantoak luze joan behar badira. Ea zeinek duen auspo gehiago, gorputz barnean. Bai, nekearen abarituko da mendik aurrea, ez? Azkenen gorra dijoa, pilotaka asko ematen nahi die, eta tentsioaren abaritzen da, ez? Eta tentsio horrek ere berak ere bakarrik nekatu jentzatio, ez? Igual entrenamentu baten, arnasari buelta errexago ematen zaio, partidutako tentsio horrek ere ito jentzatio batzutan, eta mendik aurrean ikusten abarituko dela. Zabalera Barrokale, barruan alda ez da barruan, pilota hori. Kanpora joan zaio Mailiri, ematera joan da hor, altuera bilatu du pilota horre pilotaka da hartan, bilatu ez ezik aurkitu ere bai, baina Zabal aldetik gehiegi loratu du pilota hori. Barrokal gazteak, 16 eta 15, berriz ere gorrien pilota kantxara eta auspoa eta lasaitasun puntu bat ere bai, Eneritzentzat eta Maiterentzat. Bai, atsedenaldin ondoren, taktikoki hartutako atsedenaldi baten ondoren, tantoa zure poltsikora erortzek asko balio do, eta batez ere 16 eta 15 hartzeko aurretik, ez? Beste tanto bat jokoan, Jerak aipatu duen moduan 16 dituzte Barrokalek eta 16 dituzte Arrietak eta Mujikak, 15 tantoan dira Barrokal eta Agirre. Maitek 5 eta 4 sartu behar, eskuina sartzeko tartea izan du, ezkerpareta tartean izan badu ere. Zabaldu, Arrietak, Barrokalek bildu. Maiteri hoi baino eta espero baino laburrago geratu zaio, baina nola edo ala ekarri du. Ezker galdera, pilota hori berriz ere jaitsi, Barrokal presta eta eraman aire Arrietak abiatu da Naroa eta jaso ere egin du luze txokoan barrena. Arrietak, Barrokalek jaso, txokoan dejada Arrietak, Agirre kaltsa eta gibeleratu, Zabaletik Mailik dejada bikaina, efektu hartu du gainera frontisean Mailiren azkenengo pilotaka da horrek eta Eneritzek jasotzerik ez. 16 markagailuan hau ere tanto polita izan da oso. Bai, oso polite Mailik txokoan lortu duen tantoa, ez? Dejada bikaine efektukin hola bota beharra zeon, gorrike gainen zeudelako, eta tanto bikaine Mailin eskutik, eta nik uste normala dela tarteka baten bat bera erortzen, nik uste denak egie da aurrelari oso ongi eidiela jokalditan, nik uste txapan gainen hobeki usteik ez da hola, eta bikaina aidiela gaurkoan aurrelarik bere jokaldioikin. Egindakoetan eta galdutakoetan berdinduta dago Maili Barrokal, 8 egin eta 8 galdu dituelako, eta orain urdinek sakea berreskuratu dutela, bere izaten ari da pilotaririk nabarmenena eta hemen diferentziak eta tarteak zabaltzen ari dena. Bai, azkenen berak ere badaki, ez? Eneritzek takada bat izan dula eta oso azkar bukatzen dula tanto aukera dunen, eta berak aukera duen hortan saiatu barra dula, ez? Tantoak amaitzen. 16 berdin markagailua, berdinketa utzi behar duen tantoa dago jokoan. Agirrek luze jarri eta Eneritz Arrietari sartzeko aukera kendu, Zabalera luze baita Maitek ere, Zabalera gero Arrietak berak ere, Barrokalek moztu, txokoan
Arrietak Zabalera, Bitzi. Agirrek eta nola edo ala sotamanoz edo aireko posturan saiatu da. Pilotaren egaldia mozte, baina zuzenean egurrezko ikuslentzako armaietara. Jarlekuetara bidea du pilota, kontrolik bat ere gabe. Bai, baina merituzko tanto esango nuke Naroan eskutik, ez? Zabalea indarra hundiz bota do pilota hori intentzio guztikin eta bikain lortutako tantoa. 17 eta 16 eta hemen tarterik ere hartu gabe. Beste tanto bat jarri du martxan Barrokalek, bakarren batek hautsi behar du gaurko partidan. Bakarren bat etorri behar da fisiko aldetik eta auspoari dagokionean behera, horrela jarraituko balute, atzeraka etorri behar pilota eramatera Barrokalek, luze oraingoan. Eta bien tartean berriz ere lehengo akats berbera egin dute orain ere Barrokalek eta Agirrek, aurrena eskuineskoa luzatuta Naroari abiazedin eskatu dio Maik. Naroak ez duen ikusi horre Maili pilota horretara heltzeko moduan eta elkar ulertu ezin da geratuta bigarren aldiz. Tantoa gorrientzat izan da, 17. Bai, bitanto antzeko izan ditue biek iristeko moduko pilota eta elkar ulertu ezin da, ez? Nik uste hor, atzelarik agindu beharko lukela, berak azkenen aginte makile atzelarik eman behar dula eta hori, konpondu beharko lukela pixkoat, ez? Hala, agindu dio, Naro Agirrek, baina Maik pentsatuko zuen behar bada bera izango zela pilotatik gertuago eta elkarri traba egin diote hor mesede baino gehiago. Honako honetan ere aurrekoan elkarri egin dioten legez. Bai, baina aurreko bitan inorreke pelota eman gabe gelditu dion ontan moin usten uste biek luzatu duela besoa bada espada eta guri ere nervioen kutsu bat, ez? Esango nuke baduna momentu ontan 17-22 gutxi falta dela eta tentsioan horitzen dela kantxa. Gogoratuko Diego ikuslei hemen zer duten jokoan, berdinketa hirukoitza ezartzeko aukera sailkapenean eta aurrealde hartan lehendabiziko hiru postuetarako borroka hori are gehiago estutzeko aukera Barrokalek eta Agirrek eta Arrietak eta Mugikak berriz 6. postutik 5. ezortzeko xantza lukete berriz ere txapelketan bete-betean sar daitezen. Bai, asko da jokoan, ez? Azkenen, puntu bakoitzek urrea balio da, asko kostatzen da partidu bakoitza irabaztea badaki, ez? Eta behin 17 iritsi izan hortan, 22 ere hurbil ikusten dozu, eta, bikotek nahi due puntu hori eta ikusko du zeinen gana erortzen den. Eta zeinen polit eta zeinen dotore egin duen bipareta hau, Naroa Agirrez estoarrak. Berari sartzeko agindu dio Maili Barrokalek, baina nik uste Maili bera ere ez ustean harrapatu duela bipareta honek, inondik inora. Ez berak, ez hemen bilduta dagoen inork ez zuelako espero. Agirrek alako jokaldi dotore bat egiterik. Bai, aurrealdea joan den guztitan zerbait iken saiatu da pilotari eta denatan lortu do, ez? Zabalen luze, bipareta, txokoan, oso arriskutsu da aurren Naroa eta guain ere bikain. Aldeik txikienagatik aurretik dira markagailuan Maili eta Naroa eraman egin duzakea Maitek berriz ere jaitsi. Barrokalek Maitek eraman, Maili sartuko da berriz ere jokoan, bat eterditik atzera besoa luze eginda. Mugikak jaso, iruterditik zafratu, Agirrek boleaz defentsarako Maitek. Barrokalek moztu, beharleku bertxutik iruterditik Maitek jaso. Agirrek ere pilota hori moztu egin du, Zabalera Mugikak, horrik etorri behar atzeraka eta baita Zabal alterantzere Barrokalek, luze kantxa erdira Arrietak, gantxoa eneritzek etzen aukera txarra, baina zuzenean txapazpira joan zaio, gorago behartzuen erremate horrek. Bai, ongi indako autua izan da nik uste, ez? Gantxoa eskun sartu izan balitzaio, baliteke tanto bikaine lortu izana, ikusten zunez, berak baliatu hartzula aurrekotan bezala errematerako aukera hori, eta kasu honetan txapazpira joan zaio. Eta berriz ere lasaitzeko eta urrapur bat hartzeko partida etetea geratzea erabaki du Maitek, lasai egon dadin esaten ari zaio Arrietari eta ez dakit nik. Etenaldi honek taktikotik ere izango du, baina nekearen gatiko ere izango da behar bada. Partida geratzeko
autu hau. Bai, bietako balioko dola iruditzen zaitez. Partidu oso aurren da hoia, 19-17, gutxi falta da 22-ko, batez urdinei oso gutxi falta zaioa eta taktikokire ongi eskatutakoa da. Eta ikusiko du ze maitze ematen dunez. Eta partida oso dago hor, 45 minutu eta 50 segundo bete berri dira partidari hasiera. Lau pilotari hauek eman diotenez geroztik. 19 eta 17 urdinez diharduten bertako alabak Maili Barrokalek eta Naroa Agirrek aurretik. Bi atzelariek animo euren aurrelariei. Maitek Eneritzi, Naroak Mailiri, eta badator, korrika txikian. Sake ateratzera Maili Barrokal. Kantxa erdira baina bizi eta indarrean Maitek jaso. Naroak moztu, irutarditik eraman, Eneritz Arrietak. Barrokalek moztu, berriz ere botearen ostean. Alik eta azkarren kolpea sartu behar eta pilota jo behar. Mujikak jaso egin du hau ere, denbora pixka bat gehiago, denbora tarte luzeago eman da bere buruari, atzera berriz ere Maili Barrokalek. Mujikak ere atzean jarri du pilota. Lau eta laurdenetik luze, Naroa Agirrek. Mujikak jaitsi, iruterditik eraman ezkerrez. Agirrek ezkerrez, Maite ere. Atzera etorri behar izan du Barrokalek, moztu, Naita, Zabalera. Mujikak kantxa erdira. Barrokalek abiadura txikiago eman da. Maitek jaso eta gero Agirrek atzera. Mailiri sartzeko aukera kendu dio Maitek. Kantxa erdira luze. Agirrek, Maitek eraman. Barrokalek moztu. Eneritzek ezkerrez jaso. Eta Maili jokotik kendu. Atzera. Naro Agirrek ezkerreratu eta gaizto. Ipini dio Maiteri. Maitek ekarri. Luze txokoan barrena. Espero zuena baino laburragoa okaso. Maili Barrokalek eraman. Naro Agirrek Eneritzek atzera. Airez eraman. Agirrek txokoan bertan ez du pilota hori eskoan behar bezala sartu. Arrietak eta Zabala libre zen eta nora igorri behartzen. Ederki zekien jakin. Naro Agirrek 20 eta 17. Beste tanto polit bat. Arroarrak utzi diguna. Bai, eta nik berezik aipatuko nuke azken tantontan Naro Agirre Maile, ez? Bera idan ikuste partidue bere aldera eramaten, hor ikusi du Maile zalantza gehiokin, ez? Erasoan duda gehiokin, baina Naroan ikuste oso ongia dela, azkeneko tantok ere berak lortu ditu eta pilota nahi duen tokin jartzen nahi dela eta meritu handiko partidu egiten nahi dela. 20 urte besterik ez du Naro Agirrek, baina ikusten da konfiantza eta sendotasuna eman ere egiten dizkiola bikotekideari eta auspo eman eta laguntza eskaini behar zaionean hortxe dela beti, laguntza eskaintzeko gertu. Zesto argaztea egindako pilotaria dela ari da berresten Naroa. Bai, eta motivazio handikin, ez? Esan du hasieratik hori, ez? Bartzelonan da bilela urten ikasketatan eta horrek ez dio inongo oztoporik jarri, ez? Alderantzez esango nuke egunero diardu lanen lan handia egiten nahi da naiz eta bakarrik egon eta emaitza gero kantxan ikusten da, ez? Bere aitak esan dit gaur bertan, atzo bertan iritsi zela trenean Naroa Agirre eta atzo bertan 6-7 orduko bidaia egin eta gaur bertan bueltatu beharko du Kataluniara. Baina gogotxu eta grinez beteta ikusten da. Zestoarra 14 ordu asteburuan partida bakarra jokatzeko eta kantxara etorri gaur Bergaran jokatzen egon eta jokatzen egon ez ezik maila ederra eman gainera. Eta momentuz aurretik dira eta puntua dute. Aurkariek baino gertuago haiek horrek ere meritu latza ematen dio Naroa egiten ari den lan horri guztiari. Bai, alaxe da, ez? Meritua hundikin eta nik uste zoriontzekoa dela, ez? Azkenen, bakarrik izanen motivazio hori bilatzea oso zaila izaten delako eta, maila bikainen nahi da, egia esan. Ezkerraldetik Zabalera dejada arroxa marra irten zaio Eneritz Arrietari, baina oso atzean urruti xamar harrapatu du Maili Barrokal. Azkoitiarraren jokaldiak eta ez zinez batak ez Naroak ez Mailik iritsi, Naroa are atzerago zen eta are eta lan nekezagoa Arroa goiko pilotariarentzat pilota hori eramatea, baina Maili oso urruntzen eta bertako alabak ere jasotzerik ez du izan. 18 eta 20 elkarren oso gainean dira bibikoteak, zeinek eramaten duen garaipena, tanto gutxi falta zaizkio partidari, baina falta zaizkion hauek guztiak nik uste gozagarriak eta
onak izan behar direla. Maitek atzera beste tante bat jokoan, ikusten ibiliko zareten moduan. Arrietak biterditik ez du pilota hori behar bezala, eskuan sartu ez du pilota hori goxatu. Moztu Barrokalek, Mujikak eraman, atzera Barrokalek ezin sartu Eneritzek, airez Mujikak sotamanoz gainean jarri, berriz ere atzera Zafraldi ikaragarria. Magik boleaz defentsa lan ona, Arri eta Mujikak eta gero bien tartera indarrean bideratu du pilota. Naroak boleaz sartu da Eneritz Maiteri pilota txar bat kentzearren eta atzelariari laguntza eskaintzearren, baina pilota hori atzerak joan da eta kontrola erabat galduta. Izan du Eneritzen kolpaketak 21 eta 18, tanto bakarrera garaipena Barrokalek eta Agirrek. Bai, nik uste gaina etorri zaiola usteko zuen, maitentzat ere txarra zijoala velozidaden zijoan pilota zelako, eta eskue sartu izan balu berak ere erasorako baliatuko zuen, baina kasu honetan ezin izan du eskun sartu. 21 eta 18, atxeden sotera etorri da Barrokal, ultra goxkartu eta hidratatuta berriz ere pilota jokoan jartzera, ikusleen txaloak jaso ditu bertako pilotariak eta atera du bere azken sakea. Barrokal gazteak moztu bien tartera bilduta. Agirrek Maitek atera egin du pilota hori nola edo ala, ezker galdetik berriz ere ezkerrera. Luze jarrita, Naroak Maitek eraman, Magik ere moztu, toki berera, toki bertxura. Lau eta laurden, lauterdi inguru horretara. Hain zuzen ere luze gero, berriz ere Naroak Maite nekatzea izango baitute uneotan xede, goiko txapara iban zaio pilota hori, ezkerrez jotako pilotaka da hori. Naroa Agirreri altuera eman dio pilotari ikusteko aukera izan dugune legez, baina jasotzerik ez, edo bintzat kontatzeko zenbatzeko modukoa izaterik ez du izan kolpaketa horrek emeretzi eta 21, eta hemen dena zabal-zabalik, azken unera arte. Bai, azkenen 22koa oso gertu dauke urdine, baina bukatzeko hoxe, tantotxo bat falta, eta atzetik ere, sentituko du hor daudela bestek, eta polite ez, emozio hori mantentzea bukaera arte. Sake luzea jarri do, Arrietak, Mujikak ere oraingoan luze ibili du pilota, Agirrek ere ez dio tarterik utzi, Arrietari sartzeko berriz ere atzera, Maitek lauterditik luze, aurrelariak ikusle soil. Atzelariengan partidaren zama guztia jarririk beraz. Maitek jaitsi eta asko baztertu du pilota hori ezkerparetarantz, ez zinekarri Magi Barrokalek, 20 eta 21, eta gain gainean bazituzten orain are hurbilago. Bai, Maitek bikain jarritako pilota izan da, ez ezkerparetan itxatxi oso zaiezen eramateko eta tanto ona Maiten eskutik, eta berriz bizirik ez, 20 eta 21 markagailun, eta, azken tanto hauen nora erortzen dienez. Bat gutxienez, bi gehienez, 20 eta 21 markagailuan, Barrokal eta Agirre aurretik, baina Arrietaren eta Mujikaren atxa ondo-ondoan sentitzeko moduan direla. Atera du bere azken aurreko sakea Eneritzek, lauter dira botea eta 6 eta laurdenetik jaso behar Naroak. Zabalera, Arrietak, irutartitik luze jarri du, Agirrek, atzerak ero Mujikak eskumaz. Lautik, kantxa erdira, Agirrek, Mujikak ere atzera, eta ezkerparetara gainera, makurtu behar Naroak, baina Zabalera, pilota bideratuta erantzun dio Maiteren pilotakadari, luze gero, Arrietak ere, luze, Agirrek, eta Maitek ere bai, berrizeren Naroa. Lau eta laurdenetik, Laura, Mujikak atzera, lautik, irutardi Laura. Arrieta sartuko da oraingoan jokoan, aurretik atzera, berriz ere. Bitarditik, lautardira. Luze Naroak, luze baita Maitek ere, berriz ere. Agirrek luze. Eta Maitek atzera, oraingoan Magik sartzeko aukera izango du. Bien tarte da jaitsi, Arrietak zabaldu, zabaldadetik bildu behar. Magik biltzearekin ez da konformatu, jokaldi egiten saiatu da eta atzera. Aginduta pilotaka da bikaina jota, Agirrek, Mujikak jaso, Barrokalek atzera. 3 eta 3 laurdenetik moztu, Mujikak, 3 eta laurdenetik jaso. Barrokalek txokoan Arrietak, ormabikoa altuera gehiagitxo emana, Naroak, ederki
Bizi bildu du, bizi moztu du pilota hori Maitek, jasotzerik ez Naroak, 20 berdin, azken tantoak erabakiko du puntua, azken tantoak erabaki behar du partida honen afera. Gera. Bai, alaxe da ez, guain berriz ongi moztuta Maitek, bueno, nik uste sendotasun hori atzetik etorri dela kasu honetan azkeneko bitantotan ez, Eneritze geixio utzi diola Maiteri jokatzen, pixkoat, bueno, aurretik eukidezakezun antxietate hori pixkoat ekidinez eta temple handi geixioak jokatuz, eta bueno, momentu emaitze eman dio, 20 ikia berdintzea behintzat lortu du, eta bueno, azkeneko tantoan ikusko ze gertatzen den. Azken bizpairu 15otan atzelarien gan izan da jokoaren zama eta partida irabazi beharraren erantzukizuna, orain zeinek duen motxila bizkarzorroa kargatuago, zamatuago. Azken tantoa jarri du martxan Eneritz-Arrietak eta jokoan da, ikusiko duzuen moduan. Agirre, irutarditik luze atzera, gaizto jarri dio Maiteri, txoste egin du pilotak, baina Maite arazori moldatu da pilota hori jasotzeko jaitsi, gura eta Naro Agirrek jasotzerik ez gero, Eneritz-Arrietak, 22 Barrokalek eta Agirrek. 21, Arrietak eta Mujikak, 6. partidatik 3. puntua. Lortuta joango dira, etxera, Barrokal eta Agirre, besarka da bana, besarka da estu eta zintzo bana, bibikotek elkarri, pilotazalek eure itxalo eta baita pilotariek beraiek, pilotazalei ere gustura izango dira pilotazaleak eta pilotariak ere gustura eta aski kontent geratuak izanen dira gaurkoan erakutsi duten jokoarekin. Pena puntu bat ere bai behar bada, Maitek eta Eneritzek eskua kiroltasun osoz, Maitek Naroari eta Barrokali, eta orain Eneritzek partida jokatzeaz batera, atxeden seta ere atondu behar, ez zarete, lan egiteaz nekatzen eta nekatuta bazaudete ere, are lan handiago egitera behartzen duzu zuen burua, besarka destua orain Arrietak eta Mujikak elkarri, luzaketak egiten jarri da Naroa Agirre, eta hortxe dira elkarrekin solasean Maite eta Eneritz, luzaketak egitera jo du Maili Barrokalek ere, pozik izango dira lau pilotariak, pena pixka batekin, esan dugun moduan behar bada, partida irabazerik izan ez dutelako Eneritz-Arrieta eta Maite Mujikaiera. Bai, bueno, nik uste 20 berdintzen duzunen ez, ozin aldeta erortzen denen galtzen duna pena handi hartzen dula ez, 21 horreko berezitasun hori badauke oso gertu ikusten duzu garaipena eta galtzaientzat oso gazia izaten da eta aldiz irabazten dunantzat oso gozoa ez, baina bueno, pilotazaleke zutik agurtu dituela protagonistak eta horrek esan nahi du partidu gustatu zaioala, partidu handia ikusteko aukera izan duela eta nik uste horrekin gelditu beharra daola ez. Eta ara zer den hemen hortxe dira Naro Agirreren gurasoak Eneritzekin eta Maiterekin berbetan eta esarka da estu bana garaien gurasoek galtzaietako bati eta Eneritzi ere bai, besteari ere bai, eta hemen familia bat dela, ados pilota familia bat dela askotan eta maitxamar aipatzen dugu eta honek erakusten du adoseko taldean duzuen kiroltasuna eta pilotaz eta jokoaz eta lehiaz eta irabazi nahi azaratago duzuen lagungiroa eta elkartasuna. Jera. Bai, alaxe da ez, behin da berriz aipatzen du zerbait da, eta gure balioetako bat edo baloretako are hoxe da ez, familia handi bat osatzen dula, kantxara ateratzen ganen dudik gabe dena ematen dula, bueno, entrenamentu bai partidutan, baina hortik kanpo bueno, esan behar da modu naturalen ez, asko matxegala, eta bueno, besarka daik hortik ez, azkenen denak elkarri bueno, hoben haupa diulako, eta bueno, naiz eta galtzaiek, bueno, samindura pixkoatekin egon, bueno, goxatze aldea besten besarkadak beti ongi etortzen di. Hori izango da behar bada ados pilotak duen beste xarmetariko bat, jokoaz eta pilotaz haratago egiten duzuen lan horretaz guztiaz haratago. Bai, nik uste baietz, ez? Azkenen, bueno, famili hori mantentzea, famili hori, bueno, aletxoak jartzea egunero beste lan bada, eta hori, bai, nik uste transmititzen dela kantxan, kantxatik kanpo, eta, bueno, mugitzen gantoki guztitan. Jera, laster errepasatuko ditugu lau pilotarien zenbakiak, sailkapenean estu jarri dira gauzak, gaurko partidarekin. Bai, nik uste sailkapena oso estu ez, bereziki Naroak eta Maikurratxa hundi emango dula goiko pustu hortara, bueno, 3 bikote ongo diela, bueno, 6 jokatuta 4 punturekin, eta, bueno, behikalde hortan gauzeko oso interesgarri jarriko diela. Denbora pixkatxo bat emango diegu lau pilotariei arnasa berritzeko eta elkarrizketetara jo aurretik. Denbora pixkatxo bat emango diegu lau pilotariei arnasa berritzeko eta elkarrizketetara jo aurretik. Denbora pixkatxo bat emango diegu lau pilotariei arnasa berritzeko eta elkarrizketetara jo aurretik. Denbora pixkatxo bat emango diegu lau pilotariei arnasa berritzeko eta elkarrizketetara jo aurretik. Denbora pixkatxo bat emango diegu lau pilotariei arnasa berritzeko eta elkarrizketetara jo aurretik. Denbora pixkatxo bat emango diegu lau pilotariei arnasa berritzeko eta elkarrizketetara jo aurretik. Denbora pixkatxo bat emango diegu lau pilotariei arnasa berritzeko eta elkarrizketetara jo aurretik. Denbora pixkatxo bat emango diegu lau pilotariei arnasa berritzeko eta elkarrizketetara jo aurretik. Denbora pixkatxo bat emango diegu lau pilotariei arnasa berritzeko eta elkarrizketetara jo aurretik. Denbora pixkatxo bat emango diegu
euren onera arnasa eta auspoa ekartzeko, elkarrizketetara jo aurretik, lau pilotariek utzi dizkiguten zenbakiak errepasatuko baititugu, azkar. Eneritzarri eta galdutako lau pilota izan ditu eta egindako 5, biparetaz 2, txokoan 1 eta dejadaz beste 2. Maite Mujikak lau egin ditu, 2 dejadaz eta beste 2 moztuta, eta galdutako 2 pilota izan ditu euren aurkarien kasuan, Maili Barrokalen eta Naroa Agirreren kasuan alegia. Mailik egin du gehien, dejadaz 4, txokoan 1, sakez 1 eta zabalera beste 2, galdutako 8 pilota izan ditu Maili Barrokalek, behar bada gaurkoan herrian Bergaran jokatzearen presiopean aritu delako motxila zamatu edo kargatu hori gainean zeramala, eta bukatzeko Naroa Agirrek tantotxo batzuk utzita hartuko du ikasketetarako Bartzelonarako bidea, biparetaz tanto bat, baztertuta 1, bien tarter ere beste 1, zabalera 2, biparetaz ere 1, gainera jota beste 1 eta moztuta beste 1 ere bai. Galdutako 2 pilotarekin bukatu du partida Naroa Agirrek, partidaren iraupena luzea izan da, eta azkenean lau pilotarien auspoak eta arnasak zeresana izan du partidaren bukaera aldera. Neurketa bera hasieratik gogortu delako ikaragarri, 57 minutu eta 13 segundoko iraupena izan du partidak, eta azkenean doi garaipena eta txapelketa honetan eurentzat 3. puntua izan dena lortu dute Naroa Agirrek eta Maili Barrokalek 22 eta 21, Eneritzarri eta Maite Mujika mendean hartuta. Partida gogorra izan da, esan dizugun moduan lau pilotarien auspoak eta gorputzen barren aldeetan izango zuten gasolinak, ezantza depositu horren betetasunak izango zuen zerikusia, eman diegu denbora pixkatxo bat arnasari buelta eman ziezaioten, eta jada elkarrizketa setean prestatu zaizkigu geure galderei erantzuteko Maili Barrokal eta Naroa Agirre. Haiengana hurbilduko naiz beste ezertarako tarterik utzi gabe, eta ea zer kontatzen diguten aurrena garaiek, aurrena Mailik eta Naroak, eta gero galtzaiek, Enerizek eta Maitek. Berehala, hemengo diegu hasiera beraz gaurko partidaren ostean egin beharreko elkarrizketei. Berehala gara. Hementxe ditugu 2 irabazleak, Maili Barrokal eta Naroa Agirre, 22 eta 20 neskak, oso partida estua izan da, baina joko on asko utzi diguzue, ikusleak kontent izan dira eta zuek ere garaipenarekin alatxu izango zarete, pozik. Bai, egia esan asko kosta zaigu gaurko puntua, ota bat, eta hor azkenengo tantotan ja nerviosa geunden. Baina hori bai, beste bikotiak oso partida ona jokatu du. Maitek atziaretzun baten faiatzen da, Eneritza aire sartzanean min asko ite zigun. Da, bueno, esango nuke guk igual normalian baino gehiago falla deula. Bai horra hasiera parian da gero bitantuk itou, zea ez galako entendiu inork ez dituna jo. Hori urrengoako ezin da pasau, baina bueno, azkenean puntuak egin guztua. Maiek nik uste partidari urdurixeago eman diola hasiera, herrian jokatzeak zama edo karga handiagoa suposatu diolako, baina zu horri bili zara, laguna lasaitzen eta berriz ere partidan Maili sartzen. Bueno, azkenean hau taldeana da, bikotia gea, eta bueno, batzutan ni bukeraldian nio nerviosa eta beha lasaitu nahu, eta bueno, igual hasieran zu nerviosa gozen dugu, ez dakit. Eta tanto desente bukatuta, joango zara etxera, Naroa? Ba, bueno, azkenean gaur arriskaitutenak nahiko ondo ataz eskit, da ez da izen baditute, baina bai. Tanto batzuk utzi dituzu behintzat, Maili zuri dagokizunez, hasieran behar bada bizkorrantxean ikusi zaitugu sartu nahian tantoa azkar bukatzen ezan, baina azkenean azkartasunaren bidetik izan ez bada ere, tantoak lantzetik eta pilotakada bat gehiago jotzera aurkariak behartzetik, tantoak gogortu dituzue, partida bera ere gogortu da, eta zuek atera duzue gaurko partida eta puntua aurrera. Bai, Naroak esan da demoa, no? Partioa oso gora izan da, hasieratik, nik uste dut lau pelota izako zondo ibili gazela, partio bikaina indogula, esan da demoa, Maite gatzean seguridade hori ematen dutzu, esan faiatzen eta Eneritza aurrean
sartze zan bakoitzean mina itxesosko, baina, bueno, nik uste naroak atxan oso ondo aguantau da bela, eta gero beni aurrean, bizko horri bilinez pelotan mugitzen eta puntak ina izan oso gustora. Eneritzek berez badu, aurrean sartzeko eta jokoa aurrelari aurkariari nahasteko joera, gaur ere hori erakutsi du, bereziki biparetaren bitartez ibiltzen atzo Lizarran eraginkor, eta gaur ere tanto batzuk sartu bizkizu, baina zuk ere tantotxo batzuk egin dituzu. Bai, bueno, hor, biparetaz, hor aurrian tikitaka ibiliga bai Eneritzetan ni, eta hori, esan duz mogan, bipareta igual tanto batzu sartu ez da, baina, bueno, nik aurrean be pelotakin tanto bastante inditxut eta oso gustora herrixan irabazita. Eta bukaera aldean 21 eta 18 izan zaretenean oso gainera etorri zaizkizue aurkariak, 19 eta 21, gero 20 eta 21, 21 berdintzea ere lortu dute, eta azkenean euren atxa gertuan garondoan sumatu duzue, eta azkenean zer da eta zuek garaipena lortuta, zuek tanto bat bukatuta, garaipena lortu. Bai, hor, 21 eta 18, garaipena ikusten ginuan hor errez, baina, azkenean hemen 22 partidua hasta bukatzen, eta, azkenean bukaeran hor, nik ustean, baina erotan ni nervioso ikusi gazela, eta hor, sufriu eta azkenengo tanto, gure alde erori da eta oso gustora. Eta partida honek aldaketak eragingo ditu sailkapenean, 6 partida jokatu eta 3 punturekin jarriko zarete aurrealde hartan, eta 6-tik 4rekin jarriko zarete, hobesan da, 6-tik 4rekin jarriko zarete sailkapenaren goialdean, Zabala eta Iturriaga Orbegozo bikoteekin berdinduta, berdinketa hirukoitzori puskatu aberasak egingo du, puskatuko du, baina 3 bikoteak hortxe zaudete, elkarren oso gainean lehendabiziko 3 postuetan. Bai, txapelketa oso gogoraia izaten, bikote oso indartsua dara, eta hemen partiduak etaratzeko ondo jokatu dituzu, eta gaurko puntuak ina izan oso gustora, eta hor goizan egon da, ondo, izan. Eta hemendik aurrera 6 egun atsedenerako, eta larun batean Azpeitian, Andre Aldaregia eta Olatz Ruiz Larramendi kontrario, txapelketako lehen itzuliko partida izango da hori, haien aurka ez zaretelako aritu txapelketa honetan behintzat. Zer nolako sentsazioekin joango zarete Azpeitira, pentsatzen dut horrere, garaipena lortzea izango duzuela amets? Bai, azkenean hemen partidak irabaztera goiaz, partio gogorra izango da, hasieratik, ze Andrea eta Olatz, azkenean Olatzek atzean kristonak ematen ditu, eta Andrea aurrean, tikitaka horre ibiliko gaz seguramente, baina, oin pentsatzen Azpeitiko partidora, eta, garaipena lortzen dugun, eta hor sailkapenan goran igotzen gazen. Bukatzeko nire partetik azkena eskuak nola dituzue? Partida luzea izan da, 57 minutu iraundu neurketak, eta nola dituzue eskuak? Eskuetatik eixasan ondo bukatu dut, azkenengo partidan igual hor puntu bat eskuman ibili nintzen hor jodiduta, baina oingo partidorako eukidot atxedena hori hobetzeko, eta gaurko partida eixasan eskuetatik ondo bukatu dut, gorputzetik bebai, pixkat igual orkatila Zabalian okertu du pixka, baina, hurrengo partidorako ja perste gongo naiz. Naroa, zuk eskuak nola dituzu? Bai, nik oin notatze partida bukeran beti pixka minduta bukatzen, baina bat etzai sartu peloteik da hurrengo partidako perfecto. Azpeitirako buelta ematen diezuen eskuei, seguru maila hona emango duzuela larun batean ere. Eskerrik asko neskak eta hurren arte. Eskerrik asko zuri. Hau esek beraz, garaien hitzak pozik izango dira noski. Maili eta Naroa. Eta behar bada burumakurrago, Eneritz eta Maite, aldere partida irribarre sakona zenutela bukatu duzue laurok ere, ikuskizun edarra eskaini diguzue. Bai, nik uste partio hona izen dela. Behasek aurretik geho guk garrapen ditzago berriz aldein dugu, berriz harrapau, geho penie, otabalak hortan. Azkeneko horren zeagin gehiago naiz, baina nik uste partidu ikusitzea hona izen dela, tantu politik ondila utz batzuk bai, baina nik uste kapotik ikusitzea partidu politik izen dela. Partidaren astapenean behar bada, presak antxean ekin dio mailik neurketari, herrian jokatzeagatik urduri egongo zelako bera, eta une hartan, hasierako zati hartan zuek hartu duzu aurrea, baina gero maili partidan sartu denean berriro oso hurbildu zaizkizue. Bai, gero nire presaka hasi naiz, tantu bukatziena izan, atzore partidu gogorra jokaute gatoz, eta gaur azkarro bukatzina izan, baina lana inberra da hola ikusi deu, eta gaztik asko jokatze belare bai, guk aldeuna indeu, eta indeo partidu egin guztua. Atzo Ormabikoari etekin handi atera zenion Lizarran, gaur biparetari ez ezik, txokoko tantoei eta bejadari ere atera diozu probetxua.
Bai, alarez, daiane, hiru gantxo sano bota dut, sartuko nizkolako, da maile girure harrapatu ditxit, oso bizkorra da, eta bueno, bai hor dejadaz da inditxu batzuk, baina, bueno, inberra da aldana. Eta gantxo bi ere joan zaizkizu txapapera. Bai, bukau erran prezizuit. Maite zuri dagokizunez, badakigu beti jotzen duzula, beti behartzen duzula aurkaria bat gehiago jotzera eta bat gehiago jotzera, gaur ere horretan oinarritu duzu zure jokoa, bat gehiago jotzera behartu dituzu aurkariak eta partidaren amaiera aldean bereziki, tantoa bukatu nahian ikusi zaitugu eta lortu duzu tantoa birritan moztuta bukatzea, partidaren amaieran eta zuk hartu duzu bereziki atzelen Naroak ere bai, baina zuk ere hartu duzu bukaera alde horretan, bikotearen zama edo erantzukizuna. Sí, bueno, hoy teníamos que trabajar mucho, ya sabemos la pareja como es, muy peleona, o sea, no asumen ahí tampoco riesgos excesivos y le pegan, entonces pues bueno, nosotras también teníamos que hacer eso, pegar una más, como dices, y bueno, hemos intentado, yo huecos que he visto pues les he intentado pillar también a contrapié, hemos acertado también ahí al principio y bueno, era seguir y seguir, no rendirnos, trabajar y ir a por ese punto. Nos hemos quedado a falta de uno y bueno, también es buen tanteo. No hemos conseguido el punto, pero el tanteo es importante y hay que seguir. Sailkapenaren goialdera begiratzeko helburua zenuten gaurkoan irabazita, ez duzu lortu, baina aberats positiboak koxatu beharko du. Garaipenaren garratza 21 tanto eginda, aberatsaren zakua ondo puztuta joko duzuelako etxera. Eso es, todavía nos queda un partido para terminar la primera vuelta y bueno, pues todos los tantos que se suman pues son importantes. Entonces bueno, para la siguiente pues a ver si conseguimos, vamos cogiendo ritmo y queda mucho por hacer y todo es sumar, así que a seguir peleando. Eta zuk aipatu duzuna, aipatuko dut, Neronek ere oraintxe bertan, partida bat geratzen zaizue lehendabiziko itzuliari bukaera emateko, hori datorren larun batean izango da Azpeitian Iturriagaren eta Orbegozaren aurkariak ongi ezagutzen dituzue, eta ez da bat ere partida erraza izango, Azpeitiko ura. Así es, en Azpeitia pues nos espera otra vez un partido muy muy duro. Ahí está en cabeza de serie y pues hay que pelear, pero sin miedo, todos los tantos cuestan mucho, ahí también sabemos todo lo que tenemos que trabajar y bueno, lo intentaremos, por lo menos no nos vamos a quedar ahí, estamos demostrando pues que bueno, que tenemos también nuestras armas y que no nos rendimos, que aquí hasta que no se hace el 22, sea para un lado o para el otro, pues peleamos y contra Iturriaga y Orbegozo pues hay que ponerse otra vez el buzo y trabajar. Eta bukatzeko Mailiri eta Naroari egin diedan azkena errepikatuko dizuet zuei ere, 57 minutuko partida izan da, luzea eta arnasa luzea izateak garrantzia izan dute, baina eskuak nola dituzue? Bueno, yo en mi caso la verdad que muy bien, que no he notado nada, tengo las dos manos pues bien, disfruto, estoy pegándole, pues bueno, no tengo más chicha, es la que tengo, pero las manos pues estoy disfrutando y nada, pues dolorida, supongo que para mañana pues de los dos partidos, tanto del de ayer que fue también peloteado y el de hoy, pues igual se notará, pero en principio no tengo ningún dolor. Eta Eneritz, zuk eskuak zer nola dituzula bokatu duzu partida? Nik eskuek ondo gorputzu igual, minberaute atzotila, minberaute natxaukean, lepue, bizkerra, eta gaur eusteat ala bukagut nula, bihar ikusiko jau, aber rotzin, baina eskuek eta ondo. Baina, bada zer gertatzen den bihar, hotzean horiek guztiak ikusten hasten zaretenean eta larun batean, ea zer nolako maila ematen duzuen Iturriagaren eta Orbegozoren aurka Azpeitian. Eskerrik asko neskak eta emaiozue lasaiago bueltara Arnasari eta Eusfuari. Eskerrik asko euri. Hau esek beraz, Eneritz Arrietaren eta Maite Mujikaren hitzak, hemen kableen artetik apurka etorri beharko dugu, geure egunera emankizuna amaitzeko astero atontzen diguten gunera. Bukatu da gaurko jaialdia aiera, partida politak izan dira, behar bada bigarrenak eragindu publikoaren artean zirrara handiagoa eta joko alaiagoa izan dute behar bada bigarren hartan, baina oso jaialdi polita oro har. Bai, oso gozik ez, nik uste ikusitakoakin, bueno, nik kantxatik
barrutik, ez, sufritzea tokatzen zen, baina kantxa kanpoan honen asko hain ez gozatzen, ez, atzore gozaldia hartu nun ikusitako partidukin, da gaurre bai, ez, nik uste maila handiko partiduk ikusten egala, emozioare ez dela falta, eta ea bat txapelketako laxe seitzen du. Eta hemen sailkapenean estu dira gauzak, 3 bikote zaudete Iturria gaur begozo zabala eta gaurkoan laugarrena lortu duten Barrokalak bikoteak 3 zaudete hor sailkapenaren goialdean 4 punturekin eta aberasak aberantsak eragingo du desberdintzapena, baina hemendik aurrerako partida guztietan oraindik ere 7 falta zaizkizue, lehen itzuliko bat eta gero bigarren fase luzeari, bigarren itzuliari dagozkion beste 6. 13 partida oraindik aurretik orotara joan etorri, baina azkenean partida guztiek izango dute garrantzia, guztietan puntua lortzea eta 22 egitea izango baita, oso garrantzitsua, apirilean sailkapenak zer nolako egoera duen argitu behar duenean. Bai, nik uste partiduk ez ezik, tantoak berak ere garrantzitsuk izango diela. Ikusita sailkapena nola daun, tanto bakoitze borrokatu behar da, gero amaieran denan beharra izanen delako, ez? Eta, bueno, aldi beren politxe sailkapena inestu egotea, aurren, bueno, 3 bikotea ipatu jozo, baina atzekoak partidu bat irazi ezke hori leian sartuko die berriz, ordu, bueno, ukara erte oso estu joango da, eta, bueno, leia politxe. Horixe da bai, gero atzean daudenak ere aurrera etor daitezkelako edozein unetan 22 lortu eta puntua lortuta, eta beraz aurreko zeinatzeko azeko zein aurreko emozioa izango da nagusi, hemendik aurrera sailkapen ligaska bukatzen den arte. Bai, eta hola komeni ez, nik uste pilota zale gozatzen nahi diela, eta hola seitzen duen bitarten ikuskizunea handie dela, eta ea bukaera arte horrei eusten diun. Zuei dagokizuenez, zurrengo partida Arrietaren eta Mujikaren aurka, larun batean Azpeitian gaurkoan maila polita eman dute, 22 iristerik ez dute izan, baina sentsazio onak dituztela joango dira haiek ere Azpeitira. Bai, oso bikote sendoa, ez? Azkenen arrisko handiko bikotea da, Maitek atzen duen sendotasunekin da Eneritzek harrapatu ala bukatzen do, guk gure partidue ongi jokatu beharko du aurreiteko, eta bueno, gogoakin joanenga eta ea ze gertatzen den. Esan dizu egun moduan, elkarrizketetan aipatu dut, orain jailari ere komentatu diot, urrengo jaialdia, zuek ere jakinaren gainean egongo zarete honezkero, larun batean izango da Azpeitiko Izarraitz pilotalekuan, lehen da biziko partidan Barrokalek eta Agirrek Andre Aldaregia eta Olatz Ruiz de Larramendi izango dituzte aurkari, bigarrenean berriz, Arri eta Mujika Iturriaga Orbegozo bikoteen arteko leia, ikusiko dugu jaialdia arratsaldeko 7etan hasiko da Izarraitz pilotaleguan, eta Ados pilotaren YouTubeko kanalak zuzenean eskainiko du partida hau ere, aurreko guztietan egiten ari den gisa berberean. Besterik ez pilotazaleok Bergarako udal pilotalegudik, plazar baduzue, larun bat arratsaldean izango dugu berriz, Azpeititik, elkarren berri, izan ongi, eguerdion, Bergaratik. Guardión.